Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Donostiara, Antigoko auzora. Antigoko pelota txapelketaren 77. edizioko 3. eguna. Orotara 5. eguna, baina badekizue, 2 atariko, 2 prebia izan genituela. Gero ja da, joan den astean hasi zen txapelketa, joan den asteko 2 partidu, aste arte eta aste azkenean. Eta gaur, 3 eta 4. partiduak txapelketakoak. Pelotalekoak ez du, momentuz beste egunetan izan duen erantzuna, alde batetik ulertzekoa da, hemen ere sekuelako berojasa egiten du, bero ikaragarria, eta garai baten pelotalekoa erabat dena irekia zegoenean, orain baina ize pixka bat gehiago ibiltzen zen, eta gaur dagoen benorekin jendeak agian nahiago izan du etxetik edo beste nomaitetik partida ikusi. Hala ere, sarrera hon bat daukagula, zalantzarik ez dago, oraintxe bertan beste 25 lagunentzako tokia dago eta gainerakoan esaleko guztiak hartuta daude. Egun berezia da gaur Antigoko torneorako, aste hau tamalez pelota munduarekin zer ikusia izan duen jendearentzat berezia izan da, batetik joan den larun batean istripuz Xabier Zubiria hil zen, pelotari gaztea, Antigon bertan finala jokatutakoa, 2017an uletxe 8 urte, finala senior mailakoa jokatu zuen, galdu egin zuen, gogoratuko dugu partidua, Peru Labakak eta Beñat Garmendiak irabazi zutela, Xabier Zubiria eta Josu Iruritaren kontra 22 eta 11koaz. Goia mego, Xabier Zubiria, hori dela eta bere alde minutu bateko isiluneak gordeko dugu. Baina ez bakarrik hori, aste honetan ere, Imanol Alkorta, Donostiarra, Antigotarra, zendu da, 71 urterik egin, Antigoko pelota zaleak elkarteko gainera presidentea izan dakoa. Hori dela eta, 2 lagun egin alde, Xabier Zubiria eta Imanol Alkortaren alde, minutu bateko isiluneak gordeko dugu hortxe 7 aldean. Eta bitarte, txapelketa aurkeztuko dizuet, Oian Etxeberria eta Goiburu, lehengo egunean Etxeberria jokatu zuen orduan Leonetekin batera. Leonet eskuetatik nahiko justu etorri zen, eta gaurko partidurako baja da, eta bere ordez atariko jokatu zuen Goiburu seguru harrak hartuko du tokia. Oso eginkizun zaila daukate, Etxeberriak eta Goiburuk ez dute irabazia nahikoa, baldin eta irabaziko balute, kontrariak 12 tanto edo gutxiagotan utzi behar dituzte. Kontrariak beraz, gaur Beitia eta Kalbo, lehengo egunean Garaia izan zirenak, Oien nahiko dute gaurko partidua irabazten baldin dute bai, baina nahiko dute 12 tanto egitea eta zuzenean finalerditan sortzean. Bigarren partidua ere oso erakargarria da, Rekaldek eta Pezegia jokatuko dutena, Igo eta Belardiren kontra, eta 2 partidu isetasunak bere lamango bizkitzugu, pelotari isetasunak ero noski, epaileak esango dizuet, Pello Trantxe eta Mikel Txoperena, azken egunean bezalaxe, hemen ditugula lanerako pres, beraz, arratsaldeon, ongitorriak, eta bariala gaude zuekin hor gure kontaketa tokian. Gaur gainera komentarista lanetarako, pelota inguruan bizitza guztia egin duen Angel Salaberria, goizuetarra, epaile lanetan, zakizamaz, 40 urte zetera, edo gehiago izandakoak eta goizuetako pelota askolan aritutakoa, Imarro Leizuelarekin eta Asiero Leizuelarekin, da lagun gehiagorekin, gaur Angel Salaberri izango dugu guren komentarista lanetan. Eskerrik asko, orantxe arte. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela, horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Nioen berehala ginela zuekin, mintzeko da, gure komentarista postuan, eta horrelatu dizu, gurekin Angel Salaberria, goizuetarra,
bizitza guztia pelotaren inguruan egin duena, Angel Artzaleon. Bai, berdin. Bizitza guztia, aipatu dut 40 urte, baina segururik 40 baino gehiago egin ditu. Bai. Umetatik hasi eta gero epailelenetan, dako izutako pelota eskolarekin, azimat urte pelotan. Hoi da, ez da gizten baina urte pila bat. Beti hori puntoia da, gozutan puntoi getzeo. Eta hor txegitze ginen. Eskolatik atere, puntoia eta elizatik atere eta esteraka puntoia eta hola xe. Eta gero pelota eskolarekin ere bai? Bai. Eskotan hartan agurtena bai, eta guan eta harteka egun bat izaten dut. Ostegunetan egin entrenamentu bat eta gustora. Eta gero epaile bezala ere, profesionalekin nahi zafizionatu ginen ere, Ba, urte asko, ja, eta amagos urtetan ja guretzen ginen hortikan, eta afizionatuan segitu nuen, baina guan ja ez dut egiten. Eta semearen aitzakiarekin, zuk ez duzu aitzakiak egiri behar pelotara joateko, baina semea Iker profesionaletan dabilen pelotariaren aitzakiarekin, moteko gehiago aruntza eta anuntza egiltzeko. Bai, hotxe bitzeka, jaketa jubilatu egintzen horta, pues entrenamentu bat, eta partidu eta, guan gendeik ondu ba, baina, abera seitzen den jokatzen, aste honetan. Ja, gazkianoko probe bat, hori ongi etetzen balama da, pero da jokatzeko presiongo ditzake. Oso ondo, lehena horratu dizuet, minutu bateko aixiluneak ordeko dugula, batetik Xabir Zubiria, pelotaria izandakoa. Ezagutuko zenuzu, Xabir Zubiria za? Bai, askotan, Ikerekin askotan jokatu karren kontra, eta mene antiguna karren kontra, eta Zaldibaren lauterdiena baita, amistena, pena, hola bukatzea. Eta zortze dute, bere bizi-bizia aurreko zea, baina ez da, hola tokatzen dira eta pena. Batetik hori, Xabir Zubiria joan zitzaigula, eta bestetik hemen Antigoko Pelota Elkarteko presidente izan dakoa, Imanol Alkorta 71 urterik gura ere bai. Ez da Antigo handiarentzat zeharreza izan, besteak beste Imanol Alkorta oso ezaguna zelako, eta baita ere Xabir Zubiria ere, pelotale kontara etortzen zen jendearentzat ere, oso ezaguna zelako. Minutu bateko isirunea, Inigo Bilanarekin uzun zaitu zet, eragidat guzpelanek egiten. Minutu bateko isilun horrekin. Kasu bada ere, esateko. Eta arteago iguru, seguru arra izango ditugula, beren kontrarioak. Markel Calvo. Eta Calvo, gitarrak, zeanorikoa 19 urterekin, Markel Calvo 19 urterekin. Eta hauek, orain arteko ere lanak, ondo egina dituzela, beste tarika bat jokatu zutela. Gaurko partiaren antza handia duena, Sarasibarretako Igururen kontrako baziken zuten 22 eta 16koaz, gaurko partiak ordungoaren antza handia dauka, dago horietatik 3, Beitia eta Calvo hemen doztagoelako. Eta Sarasibarren tokia, Etxeberria dauka, edo hobeto esateko, Goiburu hartzen du Leoneten tokia. Lehenko gunean, Etxeberria eta Leonet, lehenengo partia jokatuz galtzaile izan ziren, Zestau eta Gabainoren kontra, 22 eta 11, Angel, neurri baten ulertzekoa da. Gaur Goiburu gotea hemen, Goiburu gotea, Leonet ez egotea, lehenko guneko partian oso justu torri zen, 22 eta 11koaz galdu zuten, eta ulertzekoa ordezkoa behar izatea. Bai, hobena, Mikel Leonet ez balamo eskutik ongi, hobena da partidu zea, laguna errespeto berzio, eta ongi dituzeko Goiburu jartzea. Nola ikusten duzu partiduan? Esateko, nik bizkaitarrak esu, nik asko izadotzen, gehiene izadotzen duena oian Etxeberria da, eta ez da gehitz. Nik duke partidu berdintu zamara, jongo dela, irutzen zait, gero jokua arabera hor, nik partidu berdintu ikusten dut, eta aurren tanto politia ikustu aukera. Lehenko gunean partiduan ze aurretik nik hemen pensatzen duen, eta izenagatik eta jokogatik, Etxeberriak eta Leonetek iragoziko zutela, ala jotzen dituen garaile, baina gero gauzak ez dira askotan horrela izaten motibo bategatik edo beste arrotze bategatik, 22 eta 11koaz
irabazten orduan zestauk eta garaia. Ba, teorien favorito dira, baina gero hor kantxan imara jokatu eta demonstratu. Eta gero, zu ez bat etortze zure kondizio hobenetan, gero gauza zaila jartzen dira eta hori guzti hori besatu zara. Neno partidu ikusi, baina esan diaten ez gintzen bai. Ba, gaur ikusiko dugu, ze emaitza dagoen, baina Baldin eta Etxeberria Goiburuk ez baldin dute irabazten, multzo ontako finalerditarako bi bikoteak erabakita. Ez dago garaio batetik, Beitiak Kalbo bestetik. Eta noski, Beitiak Kalbo galduko balute, baina 12 tanto egin, tanteoagatik, finaleritan leudeke. Horrek beste lasaitasun bat ematen nuen, jen. Bai, bueno, beti joango zera irabazera, baina 12 hor daukazu. Bai, claro, tanto hori oso bajo, gate Etxeberriak eta 12 joango inguru, baina zaila guztu. Neiz Etxeberriak eta irabazi, 11 zera, ez dira erraxen zaila. Bueno, gaur beste egunetan baino izkatxo bat atzeratuago hasten gera zuzeneko kontaketarekin, partidarekin. Beste minutu bexillu gaur izan dagulako. Lehen Kastilloak esakea Oian Etxeberriari eman dio. Planta darrako mutila dugu ere hemen parean dakagoen Arteago Iburu segurarra. Metro bat 94 zentimetro. Habe mutila altu bat, gorputzarrakoa. Pilotan jokatzeko daina atzelaria. Ina Lizeagarekin komentatzen genuen. Den metro 94 zentimetrorekin Lizea. Bai. Ze gorpuz eta ze sasoi daukamu, nago sasoia denak, baina. Bueno, bagazen bada. Gure kontaketarekin, kronometroa martxan jarri, eta zerbait komentatu nahi baldin badi guzue, betiko bidea zabali duzu. Zerbait esan, nuntza beten partio jarraitzen, oporretan, edo etxea zaudeten besterik gabe, nahi zena komentatu, guk gustora komentatuko dugu. Tanta jokoan da, Kalbo atzeratu. Lehenengo zakeri, gogoratuko dugu, Oian Etxeberriak zortamanoz erantzun dela. Eskuinez Kalboren pelotaka da bikaina. Goiburu segurrarrak. Beitiak, Zabalda moztu, Etxeberria jaso. Ezkerro zaire Kalbok eraman. Goiburun ezkerka da, ona da. Pelotatzen jarri. Botera Kalbok. Oian Etxeberriak irugarren batotik. Kalbok guztetik. Oian emoztu Zabalela, ederra. Lehenengo botean ondo jaso dugu. Beitiak atzeratuz. Eraman Kalbok, ezkeraz Beguruk, eskuinez Kalbo, Beguruk, pena. Ezkerrez Beguruk, gora, goiko txapara botatu, leheneko tanta oso polita, Angel. Bai, polita eta berotzeko partidun sortzeko, tanta polita. Ez da, zegoetan digite baina berotzeko dira. Ze pilota, ze bako txambarri biltzen egin zen. Ez da, lurran esko biltzen ez, aurreneko pilota hori biltzat. Limiziko tanto bakarra jokatut, baina ni bizit. Bako txamarra. Goan ateuten amatun berizko bat inzirote den. Sakean, gogoratuko dugu, pelota korriak aukeratu dutela, eta erain urdinen arekin. Bingen Beitiak sakera. 19 urteko zenuriarra. Boleaz, azerantzun eman dionean Etxeberriak. Ondo jaso Beitiak. Etxeberria Zabalda. Aso eskuinez Kalbok. Etxeberriaren bolean. Ezkerrez Beitiak. Goibururen ezkerka da, ona da. Botea lauterrian. Eskuinez, Kalboren pelotarrek ez goiko txaparruti. Goiburuk ezkerrez. Kalbo, bote txarrek egia, ondo jaso du. Etxeberriak. Bitik herria sartu eta pelota atzera rebotan dela doa. Oso behartuta baino Kalbo geraman. Oian Etxeberria txokan moztu. Ezkerrez jaso Beitiak. Goiburu. Goleaz Beitiak. Goiburuk irugarren patotek. Eskuinez Kalbo. Ezkerrez Beguru gokarreko aldoan. Beitia Zabalera moztu, barruan nota tanto ederra. Ederra, Angel. Bida utzekoa. Oso gantzuna eta bazterreko marra ere ez zegan urruti, onki. Hobeto ezin dain. Aiztein Oian ekin du, baina Beitiak zeraman indu eta eguango ez bukatu indu. Bitantoak pelotetak ikusi ditugu, lehenengoan Goiburu gora bota duena, eta hau Bingen Beitiak gantxoz bukatu du. Pilota aldaketa berri da. Egia trantxe dugu hemen atzeko epailea, pelotak berak eskuetan duen saskian, bera da ondatu dut. Zakea Beitiak, eskarruna joatela pelota kantxarrina, bozteretu Goiburu. Lautik eskuinez, bikaina Kalboren pelotaka da.
oso behartuta, Goiburu pelota hortara. Zabalda moztu, Beitia. Jaso Oian Etxeberriak. Albok. Nahiko bota raro egiten dira, oso pelota bote tentearekin ikusi dugu, eta zaila izan zaien neurria hartzea pelotariai. Kalbok atzeratu, Goiburuk, zegarreko aurretik eraman. Uruina tonto dominatzen. Beitiak luze. Goiburuk, ezin. Eta txarra egin dio. Bai, nik uste hau aldatu Meritua. pilota eta hau beno pilota dela, horreikatetako pilota. Eta lurren esto bat egin. Otraino asko egin ditu. Atzein beren aurreikin. Bai, bai. Ez balma erne hotien. Ez da arraza pelota egin. Ez. Ondo jartzea eta esmatzea zarrekin. Oida. Guinak dute, pixko pilota azkarroa, baina ondariz gorrin pilota. Hau da, bajo honetzat. Sakea Beitiak. Sakerako ere oso potente egin dio. Golea zerantzuna Etxeberriak. Etxeberriaren pelota kalotxe bat moztu, zanto. Ona Oian. Bat eta hiru. Sake ondo aire eta gaurren dezadegin gudatu da. Una Angeletako izutan azte honetan festak. Fiestak, zuek esatu duzun bezala. Fiesta, bai, amala, bai. Ez dituzu, amalagoan ja. Gaur azte arte, azte gure festak. Amalagoetik emezortzira, bai. Pelota partidak eta izango dituzu, Bai, dia amabosten eta gero amazazpien da ume partidu eta gero ja emezortzien. Lauterdikoa eta abetikoa arano goizuta arano. Bai, amabosten dia neska partidu horrena eta gero afizelatu. Gihar badakit, bezutetik jende askotarriko dela, afezetxea jogatzen delako hemen, izango dute bai, irabazten baldin badu bestelare bai, testotarako aitzeke. Bai. Tanto jokoan, Kalbokatzean jarri, Goiburuk, zeitik eraman, Kalboren pelotaka da, ona da, Goiburu boleaz, Beitia, Goiburuk azkera ere zeraman, Beitia moztu txapaganean, Oian Etxeberriak azkera jaso, Beitia zabala, asko arriskatu du, intentzia sekolako zuen, bete-betean txapa, tanto izan balu, aparte izan mozen Angel. Merezi hori txapa jotzea, baina ongi markatu du. Ono gototeka. Zen izan du txapa jodula. 2 eta 3. Check. Sake Oian Etxeberriak. Ia beti bezala, oso bizkordik joazen tantoak. 6 minutun 5 tanto. Oian Etxeberriaren sakea. Bosteretik ezkerrez, ez jaso Kalbo pelotari, oso behetik hartu dut, ozenen txapara jona, iruna. Ez du eskun ongi sartu eta pilotari gatzeko, ezki jo eta txapa. Iruna. Sake Oian entzat, hau derrigorrez irabazi behar. Eta tanteo diferentzia, eskun egitemote, hobe bentzat. Sake Oianek. Ezkerrez Kalbo. Goiburu lauteretik. Bostetik ondo Kalbo. Goiburu, segura den pelotaka da bikaina. Kalbo lauteretik, onna ere ederra, ez da ragotetik urrutu izango pelotari. Zeitik atzetik jodu, Goiburu, zabalda moztu bikain Beitiak. Orain bai, aurrekoan ez zaio ondo batera, orain bai, eta Beitiak egin duen 3. tantoarekin, 4 eta 3 Angel. Ez ongi da, behitia ezker gantxo bat txapa jo du, baina beste 2 tantu intxe, eta gaina gantxa zabalo da, eta aurrelarik denak urritzea oso zaila da. Ez asko ireki zabalea, baina markatuko. 4 eta 3 urdinentzat. Urdina, bingen Beitia eta Markel Kalbo. Beitia batera zakea. Jantzen Etxeberria, zak askotara egia zertzen Oiartzuarra. Boleaz edo airez, Beitiak atzeratu, Goiburu lauteretik, Beitia. Ezker Oian Etxeberriaren pelotaka da, Kalbok ezker ere zeraman, Etxeberriak aukerako pelota kantza erdian moztu zabalera, Beitia txokora, Etxeberria jaso, zabalera gurutzatu, jaso Beitiak. Goiburu, zotaman doz Kalbok. Boleaz zeraman justu, Oian Etxeberriak, atzera Beitiak, ezkerra ez ezin, Goiburu pelotari jaso, eta 5 eta 3. Goiburu galdu duen 2. pelota, batak gora, hau bera. Bai, ezkerrekin ongi sartu da, baina gontzen bazen eramatxera, jendea ematxera eta ez asko ongi gozatu. Angel, lehenago izuta ipatu dugu, baina ez bakarrik izuten.
artikutzan ere, Bai, urte askotan ibili zeran. Bai, leno, urte Partidak betekin ateratzen. urte betekin, bai, ara. 28 gauzen, eta ber. Bai, zan hau zinegunez. Hori da, bai. Aurten Egon polita izaten, bai, egun dionak. Ostegun aurten. Bai, egun Zur polita famozera, izaten. ez? Ez dakit, segur. Ikerrek partido Bueno. horren arabera. Semea lotzen zaitu orain. Hori da, Baina bestela guztoko toke. Ba, Bueno, urtera. zuk eta erutzera joaten da jende guztian entzat, egun pasa polita da. Hoi zen jo, gozaldu, pilota partidu duzi, bazkaldu, eta gero, herri kirolak eta izaten da, eta gazten da. Igun dira laguntzen no, egun polit izaten da. Urte guztien agoten da joateko aukera, baina egun honetan atea zabalik. Bigarren botean, aipatzen da Mikel Txaperen epaileak beitiak jaso dela pelota, merito egan Etxebarriaren zat, 4 eta 5. Zeitu matxatu duzkua, txoperen. Horne hondu da. Buen plano, Maneix. Zuko daukazu horreindik afizionetan segitzea epaile bezala, Angel? Bai. Afizionetan bai. Txoperen eta Tarantzia ebili guzita, ez pentsatzen agian, Nafarroan beste kriterio ematu duten. Bueno, a ver, nik ez dut, renovatu karneta asfaldiak diken, baina nahi izan zio renovatu eta gero bai. Momentu. Lizentzia atera behar. Lizentziate nune gara gero, baina baina urtera renovatu. Ez loza renovatzen, hori da arrantzako lizentzia zela eta hitzeko zela. Bai gure loteretik azaletu. Ezker ezkalbo lotore. Bai gure loteretik oso ondo. Arrimatu pelota. Ezkerrez, eraman kalbok. Oian Etxeberriak ez dut nomozu. Beitiak utx. Ez zuen da, zertzu ere. Beitiak pelota hortan utx egiteko, baina galdu egin eta partiduko bigarren berdinketa daukagu. Irunako izenduko horrena eta Bosnako hause bigarren berdinketa, Angel. Bai, martxontan berdinketa asko ikusi bitu. Batek ez dago gozatu eta beste egon digan utxondi egin gara auto dut Beitiak. Ake adian Etxeberriak. Akater du beretzi urteko jartu horrak. Ezkerra eskalbok erantzun. Liburu, ona pelotaka da, arro datorre mitxe atzera. Arrimo aldako pelota ezkerra zundu atera kalbo. Liburu kesku inoz. Kalbo, kantza erdian pelota. Liburu bostaretik. Ezkerra majoa atera da pizka pelota. Atzera indartzu kalbo ondo. Errebotu notiko Liburu geraman. Bolea Beitiak utx. Txegi eta bost. Lehenengo aldiz Angel, gorriak aurretik. Bai, bolea oso behan jo eta normala beti eta. Beitiak egindako 3, galdutako beste 3. Beste 3, berdinketa. Bai, oso behan jo eta normala eta. Baina boleak egin aldi sartzen da, ez sartzen bazari, ez da gugetan. Oian Etxeberriaren sakea. Ezker airez erantzun Beitiak dejada zabailan gaizki utzitakoa. Oian Etxeberriak arro atzera Beitiak. Justuko botarekin jasoko Liburu. Zabaila moztu aderra Beiti hau bai. Bai. Zeina. Bai, Beiti asmatzen nahi da gantxokin, aurren errabutzen pilota. Tanto ez doi jene, tanto erdia. Partidoko 3. berdinketa. Iruna, Bosna eta orain Zeina. Bai, izan izan. Ez dio berdintxu eta hola zitzen edo. Berdinketa asko guziko tila. Sakea bingen Beitiak. Ezkerrez Belburu. Kalbo. Belburu gotigoleaz. Zela arreboterazia janberetuari. Beitiak ezkerrez. Belburu atzeraka, bostaretik jaso. Lautik eskuin zabalda boleaz, Oian Etxeberriak. Beitiak otera 3. bazatik. Moztu, zapagainan ondo. Etxeberria jaso. Kalbo, guztu pelota xarra. Irutertik, jozortako azera, arrebotetik hartu da pelota. Ezkerrez Belburu oso ondo eraman. Beitia dejada txokora, Oian Etxeberria zabalda. Ezkerrez zairez oso behartuta, postura zailan, baina Beitiak eraman. Belburuk ezkerrez atzeratu. Boleaz, utx, Kalbo. Utxan dira. Kalbo galdu duen lehenengo pelota. Markaga joan bigarren aldiz, gorriak. Etxeberria eta Belburu horretik Angel. Abezen bat, tanto inen dut. Ez da berdinketa izango, eskubitzen da. Bai, bolea sartu da, baina ez da esku longi sartu. Gaine matxe honda eta... Markaga joan 13 tanto, jokoan 13 minutu. Ja minutuko tantoa. Oian Etxeberria sakera. Autardian, sake gurutzatua. Boleaz erantzun Beitiak. Oianek jaso ezkerrez. Kalbok. Oso ondo marken.
Ezkerrez Goibururen pelota kada aparta, hau errebotera dijoa. Hortxe gure kamera zegoen tokitik azuk hartu, errebotera joan baino lehen, eskoa sartu eta eman dukaldo. Orain ere bai esku binez. Ezkerrez Goiburu. Beitia. Sotamano Goiburu. Kalbok. Minuterdik azeratu. Boleaz Goiburuk eraman. Beiti ere aukera utzi, honek moztu. Goiburuk eskatu, ezkerrez jaso. Eskuinez Kalbo. Ezkerrez Goiburu. Kalbo. Txokora Oian Etxeberriak. Biparetako batekin jarantzen Beitiak. Zabaletik bildu txokora Oian Etxeberriak. Jaso Kalbok. Atzera Goiburuk. Kalbo. Antza erdian, bosteritik. Goiburuk. Ezkerrez Kalbo. Goiburu. Minuterdik jetxi. Albok, oiztu jaso. Goiburu txokoan Beitiak. Txokoan moztu Oian Etxeberriak. Jaso Beitiak. Zabalda moztu Oianek. Jaso Beitiak. Txagoa eta kota bezala ziontza bia horrelariak. Txokoan moztu Beitiak. Jaso Goiburu Zabalera. Jaso Kalbok. Etxeberriak moztu Zabalerak. Jaso Kalbok. Bi urdinak joan dira pelotaren bila. Oian Etxeberriak azeratu. Hau da tanta ikusten ari garena. Goiburuk. Bigarren kuadrotik azeratu. Boleaz nola ala eraman du Beitiak. Zabalera moztu Goiburuk eta tanto. Entretenitu bera, Angel. Bai, oso tanto politxa eta bukaera politxa behar zuen eta ali izan du, oso tanto politxa bai. Guitua eta zeinek egingo eta atzelariak azkenean. Askotan gertatzen da, atzelari joten da aurrera, juga da, seguro. Tanto polita. Hala arreatu giren bi aurrelariak, bi atzelariak erortze, irukoz eta sartuta. Aukeratxoa baliatuko dugu, hemen pelotalekoan hainbat babesle baditugu. Baina Antigoko tabernatan ere, non nahi duzue Antigoko txarreketa ikusteko aukera. Seguru orain baldin bazoazte, Zarikara, Olillosera, Antigoko bodegoian, seguru, Malandrino, Aspaldiko, Urgain, Teresatxo, Bendaberri, guztiari ere, eskerrak. Zabeketa aurrera atera alizateko ematen dugu zuen laguntzagatik. Eta zuetariko norbaitek, nazuren bat bidali nebaldin badu, badekezu. Lase bidali mazua, ni batez ere jakin nahi duena da, nun zabiltzaten, nondik ari zeraten. Partida ikusten. Erditzait, oporretan baldin mazadute ere. Batek dio, kamara gabitzeko. Eskada borso ikusten dela. Kamararen nahi izango da, edo agian bere pantainerena. Bueno. Osaiatuko gara bintzat gure egiten, gure kamaratako lagunak ere irakurri duten oso eta. Horri bidaltzea ondo dago, baina horrez aparte, dietena, Nun zaudeten komendatzen baldin badio guzue, ez dugu gara. Dak Oian Etxeberriak, partidu guztiak gautzen joan dira, 3 eta 5, 5 eta 3 ere bai, zeinako azkenengo berdinketa eta markagaiari buelta eman diote, irabazten ari gira, 8 eta 6. Dak Oianek. Horda 19 urteko Aiartzarra, metro bala 80 zentimetroko mutila edarra. Txokora erantzun Beitiak, Zabalera Etxeberriak gara. Ondo ailegatu da Beitia pelota hortara, ez du jaso, eta horri jentzabeste dut bat, Angel. Bai, ongi ailegatu da, berak naizun juda dain. Entzamazen, eramitera ogoen egitera, berak etantu bugatu nahizun eta txapapera. 3 tantoko getaka. Bai, gorri dugu izite. Irabazi, derrigorrez irabazi behar. Bai, eta gero, markado. Eta gero... Difentzi ikimau, Hori da. Zakate edo Oianek. Eskuinez, Kalbokondo erantzun. Goiburuk, ezkerrez. Ezkerrez Kalbo. Goiburuk eskuinez. Kalbo, Arkinarra, erotakala bikaina, ederra. Beitiko Goiburu jaso. Beitiak 3. kuadrotik. Lauteretik ezkerra Goiburuk azarete. Eskuinez Kalbo. Beitiko Goiburuk eraman. Kalbo horrela da pelota bila. Bota dejado Zabalera. Lehenengo botean Oian Etxeberriak. Beitiak azaratu. Goiburuk ezkerrez.
lehenengo batean izan da Angel. Bai, nina bizit, garbi gaina bat. Boleaz Goiburu gozin, Goiburu galduen hirugarren pelota da, eta aspaldiko partez tanta ordinentzat, 7 eta 9. Bai, bote baten garbi, utziri hemen dibintzat. Ega, pilotarik egia, gero egiten du eta nekatzen hasik izan dira horrego. Gaur, asko gai dira. baina esaten zenidan, goizuzan zaudenan da, telebistatik ikusteko aukera oso bat, aprobetsatzen zuzula, ez da? Oso, bai, YouTube bidez ikusten dugu. Ez da hemen antigun goldeleko, baina ondo ikusten da telebistatik, ondo ikusten da. Itxe emana da telebistan, Baina ondo ikusten da. Ba. Hora esan duraz, kamara garbiki igual, seiale wifina motela o... Igo. Bingen behitia sak ateratzera 7 eta 9. Sak atera du hemen Zabalera. Goiburu, seitik erantzun. Behitia txakoan, egan Etxeberria bigarren batatik jaso. Zabalera behitiak. Goiburu, erne egonda, ailegatu da pelotara, ez du jaso. Behitia repuntatuko dugu tantoaz, 8 eta 9. Gero, hanka erriztin dio, ez da git. Errepikabena ikusteko aukera ere badotago, Angel. Hanka jentzila, opotea barrura indio, Agian Etxeberria jasotako pelota. Inbeitia Zabalera, erne egonda Goiburu, ondo ailegatu da, baina irrizte egin dut atzituz. Beitiaren sakea, boleaz, Baian Etxeberriak erantzun. Beitia luze. Ezkerrez Goiburu. Nagoaren pasatik, Kalbo oson. Errebotean ezkerrarekin horma zeindu, eta ondo Goiburu. Albo. Goiburu. Kalbo katzeratu. Segurarra Goiburu, bosterdik, pelota kada ona. Arro dator pelota atzera. Kalbo, bolea Zabalera, baina txapera. Bai, intentzia hona zagan. Intentzia Baian Etxeberriak. Beste berdinketa, noski. Buena egitea nahiko, zuen tanto egiteko. Kontoli osteka baina harrapatuz. Txapa gainez ematen, tanto oso politia. Partidoko laugarren berdinketa, Angel. Iruna, Bosna, 6 eta 9. Hondi gehiago zebik noski. Ez dute hausten, ez batek ez beste, eta raitza. Onda jarreina, irutan todos noski, Baian eta... Urduinak ere bereen alde irutantoko aldea izan dute, eta gorriak ere irutantoko aldea. Beitia zakean. Zadaman Baian Etxeberria. Beitia Zabalera moztu Arro, Baian Etxeberriak, aparte arazorik gabe ondo hartu du pelota, baina Zabaletik itxokoan jokaldi egin izan du ez du ondo atera eskuti pelota eta zuzenean txapazpira jontzaioa. Etxeberria galutako bigarren pelota, 10 eta 9. Behartu aietu, eta gero tanto bukatu nahi hartan, askotan paiatu bakatzen dira. Dakea dignen Beitiaren zat. Dakea atera du. Goiburu, osteretik. Laugarren kuadratik ezkerrez jaso. Goibururen pelota kada ona da. Errebote ondora, botiboleaz Beitiak eraman. Oraindik ez dute errebotean pelota bakar batek sartu. Baian Etxeberriak atzeratu, boleaz Beitia ondo. Oian ez Zabalera gurutzatu, moztu, jaso Beitiak. Oian ekortze Zabala utzi, Beitiak ezkerrez jaso. Goiburu, laugarren kuadratik. Kalbo atzeratu. Boleaz. Atxiki askatzen zuen, Angel? Atxiki askatu du? Atxiki askatu du. Kalbo, baina, pilotan esto pasatu da sakan bai. Hola, ez den indarra nomolozia den, pues. Irutu zen. Hola, garbi harbi ez da izan. Golea garbi harbi ez da izan. Bueno, 11 eta 9. 5 eta 8 partzialarekin, beste tanto bat ekidearekin, urdinak ja seguru dute final erdidarako txartela. Eskuin atzeratu. Ezkerrez Kalbo, Goiburu, lauteritik. Ezkerrez Goiburu. Eskuinez Goiburu. Falta. Amari. Duen laugarren pelota.
Bueno, ez nahi zuen hori, esan dut Beitiak eta Kalbok 12 tanto egitean nahiko dituztela, ez. Horretarako bat irabazi beharko dute. Hau ez baldin bada, urrengoa. Gaurkoa irabazten baldin badute, seguru. Bi galduekin posible dute, ez? Hala? Bi galduekin bai. Bai, baina gaur galtzen baldin badute urdinak, Bai. gero urrengoa irabazi behar. Irabazi behar. Urrengoa irabazi behar. Bai. Nio galtzen badute gorrik. Gorriak galtzen badute, jazta. Ja. Gorriak galtzen baldin badute, Muntzaotako bi bikoteak, Zestao Garaino eta Beitiak Kalbo. Hasi piratu. Baina zer gauzetarako oso tanteo txarra dute gorriak. Bai, aurreneko partidu. Irabazten baldin badute oso tanteo txarra, galtzen baldin badute zenean kanpo. Aizea hori jo badora. Alterik ez. Bueno, pelotariak hartu beharreko atzeen hartu dute, eta markagailuan 21 tanto ditugu, eta partida hasi dela 24 minutu. Saka Bingen Beitiak. Bingen hartu abaia, Altarbian botekin. Ezkarrez Baiburu. Eskuinez atzeratu Kalbok. Baiburu, 6. kuadrotik justu eraman. Ezkarrez Beitiak. Etxeberria txekora. Biparetako bateke, bueno. Ze biparetako atera zaio Rangel. Ezkarrez aparta. 13:9. Oki bezin da hin. Ezkarrekin. Bipareta eta gaina txapa justu, irratuz. Anto. Haze boladan dauden urdinak ez zazpitanto segiren, Angela. Beheratzita segatzen, eta hori 13:9. Ratxa honan sartzen bali mazara. Okeradia hori egoteko. Sake atera du Beitiak boleaz txapara bete-betean. Intentzia bai ona, Oian Etxeberriak esakean, baina... Mandi veloziadea eta ongi sortu ziozku. 14:9. Eta txarra, txapa. Sakearekin Beitiak egin duen estreineko tantoa. Guarda Bingen. Zabalean Lautarrian botekin, Saka arroa atera. Ui, ez zuen urruti pasako arrastoa. Zentimetu gutxia tiri baratu du. Eta bien bitartean, Beitiak beste tonto bat etxekoan. 15:9. Beitiak jokoan 8 sakarekin bat 9, egindako 9 galdutako 4. Bera laugotako regularna. Estadistik ez da txarrak. Egon diran 15, beste zazpi tanto faltadia, horretariako. Baina tanto ditugu aukera gehiago. Sakea Beitiak ateratu erantzun Baiburu. Kalboren pelota kada bikaina da, hementxe dator Zabale la pelota. Segura arrakazkuinez eraman. Hirugarreko kuadrotik Beitiak atzeratu. Eskuinez Baiburu. Kalbok. Arrimatuko pelota azkarrez atera. Etxeberriaren gantza Zabalera, tanto. Ona. Ongo asmatuko goiane. Iritsi da, Beitia, baina ez buen egite izan. 10:15. Eta azeren lako bolada izan duten, ratxa izan duten, urdinak beheratzi tanto segidan, Angel. Ez da raxa, Beiti tanto segidan egitea, kontagintan. Sakea Oianek, Zabala erdera du. Aso Kalbo. Baiburu Glautik. Ezkerrez Airez, Beitek eraman. Zeberriak atzeratu. Kalbo atzerak korrika joan da, zeitik ezkerrez eraman. Zeberria Zabalera. Oso behartuta, ez. Ez da, Oso behartuta iritsi da. Nahiko indora. Nahiko indora. Merito Oianek Zeberria. Ez da, alietu, txapa gaina. 11:10. 11:10, markatxo. Begaretze. Gogoratuko dugu, hau lehenengo partidua.
galdu gitzutela, orduan Etxeberriak Leonetek jokatu zuen, Zestau Garainaren kontra 22-11 galdu zutela. Eta oso zaila dutela Kirin herritarako txartela lortzea. Hortarako derrigorrez irabazi egin behar. Eta momentu galtzen dira. Sakarekin ekin du, Goianek bere bigarren tantoa. 12 eta 15. Baldin eta irabaziko badute, orduan aguntzak esperantza bakarra litzake, Beitiak eta Kalbok horrengo galtzera. Oian Saka. Bolea Beitia txokora. Etxeberria txokor utzi. Beitiak azkarra zutzeratu. Goiburu loteretik aire zeraman. Atzera Beitiak errebote ondora joa pelota, ezkerrez Goiburu gozo behartu da baino eraman. Txarra Beitiak. Zotamano zerantzun Oian Etxeberriak. Kalbok, boskerretek. Ezkerrez Goiburu jaso. Ezkerrez Zabelda Beitiak. Zabalean utzi Oian Etxeberriak. Jaso Beitiak. Ezkerrez aire zeraman Goiburuk. Ezkerrez biparetakoa. Beitiak Oian Etxeberriak etxekora. Bi urdina pelotaren bila, eraman dute. Goiburuk atzeratu. Boleaz Kalbok. Ezkerrez Etxeberria Zabala eta bikaina. Amairu eta Amasi. Amairu eta Amado. Oso tanto polita. Tanto polita. Ongi bukatu da. Bueno, bi tantora, osea, egon digan aukera, gorrik. Lehenengo partea. Lehenengo partea orekatu izan dugula, 3-5 beheratzina, gero ies egin dute 6 tantoko aldearekin urdinak, Beitiak eta Kalbok, baina begira, 15 beheratzi izan da orain 13 eta 15. Pitara ondigan, ez du ni partido garbi ikusten. Oian Sakera. Eskuinez Kalbok jaso. Hala, ez zuen pelota txarra, Oian Etxeberriak, seguru tandoa eginda ikusi duela, gaizki jotako bolea izan da, eta hortze eskuak gertutu zaio pelota 16 eta 13. Ez da zena ebipareta seguro dira. Asko bali zuen tanto horrek Angel, Eta tanto batera jarri edo dauden bezala 3 tantora berriro. Eta gainera behan oparikin, beste... Berentzat oso pelota hona zen, hortze frontizetik 5 metrora. Tanta jokoan, 16 eta 13. Goiburuk, iztu erantzin duena. Beitiak ezkerrez. Atzera Oian Etxeberriak. Eskuinez Kalbok. Kostatako pelota eraman du Goiburuk. Ezkerrez Beitiak atzeratu, bolea zezin. Goiburuk galdu duen 5. pelota. 17 eta 13. Janekia, ja. Abaitzen da pilotari da. Hau tantoko aldea. Ja boleakin oso fin Goiburu. Akea bingen Beitiak. 19 urte zeanurikoa. Edo bingenek. Erantzun bikaina, Oian Etxeberria Zabala, erne egonda Beitia eta pelota jaso. Goiburu laugarren pasatik. Kalbo, irutik. Goiburuk eskuinez, Zotamano zeraman. Kalbo moztu, erdian utzi ordea. Oian Etxeberria. Ezkerrez Kalbo. Beitiak, jokoan. Oian jaso. Irutarretik Zabaleta Kalbo, Goiburu jaso ez zuen erreza. Beitiak indartsu atzeratu. Ondo jarrita segurarra, zeitik eraman. Beitiak moztu Zabaleta Oian Etxeberria jaso. Ziripurdik aurkoan da lurrera. Ezkerrez Mikain Beitiak, goleaz Goiburuk eraman. Urdina tanto domina zen, txokoan Beitiak, atzera Oian Etxeberriak, tanto berak. 14-17. Golea hori de ja pasatu da. Kalbo kezatu zen. Txiki eskatu. Bai. Neuk ere dut asko izan dituz pelota hortan, Angel. Gaina, pilota pasatu ezakan, eta garbi eramenea zaila. 14-17. Eta llegotoko eta... Ordu horretik aurrelakoaz, 22 minutu. Ordurak, 21 tanto. Ez da minutuko tanto. Jokatzen egia, ez duke jatzik. Seguro ez dizu, esaten esatean Antiguan bero egiten duela, noski bero egiten duela, zauden tokia segurunik
asko zazerebero egiten duen bezala. Hurrengo ez da, nien barak. Batek dio, haupa Angel. Batek arratzaldeon, beti bezala, Xamari Lazo eskerrik asko. Anar lujen bioke itxaloak Angelentzat, Lazok arratzaldeon, beti bezala Iruñatik ikusten agur bero bat. Jauta zare guzti, eskerrik asko, Xamari. Gora, Aristi Buñoko. Behitu. Eguardian hemendik, Puntakanatik, beti pelota ikusten, jo, Igor, ondo pasatu. Gaizki, Puntakanan oporreton da gurekin jakorretu. Gure Buñokio da. Han berro ingo da baino, aixa manteluatea. Erdena ondo. Pelota ikusteko tartea. Xamari Lazo ere zalea da, Beti, gura pelota nun, aukera baldin badu Lazoan. Bere... Ea unai Lazo ere semea lastareko zen dugu. Ez dakit, ez dut eusaitu, ez dakit nola dio, ez dakit rekuperatzen nola dio, ez dakit. Suerte unai, laster kantzan nahi zitugu, emailen. Ondo jarri aurrena eta venga, kantzara. Amalau eta mazazpi. Txuri jantzea. Ara, begira horrentza izi pixke bat. Erauntxia ere entzun duen numeiten etorzitekela, ez dakit nun, eta begira. Ez dakit erauntxia eren atarika izan jeteken. Aizeak hemen, aizea atorri zaigu. Galerna. Bai, zerbait bai bintzat. Horre, publizidade panela, aizea. Eguru, gu tantora. Aurrean behitiak aukera. Behitiak ezkerrez. Eguru. Ezkerre behitiak. Egan Etxeberria jaso. Ezkerrez kaldo txokoan. Lehenengo den Etxeberria. Zabelda moztu eramanko Iguruk. Atzeratu behitiak ezkerrez Oian Etxeberriak. Lurretik bizkor rantzatu da behitia. Txokoan utzioen Etxeberriak eta bera tantoa. Oso kantonazia eta ungin gatu da. Aia, saiatzen nahi dira. Ona ize, egin horbel da biso sartu da rutu dira. Telebizten entzun du, Euskal Telebizten hartzen delako erauntxia tortzidekela, baina ez ezakoratzen nun. Ez hemen oango udako egin. Hemen aizea bintzat, bai, Angel, ditu. Oan mutu do, bai. Publizidadeko txapapekoa eren nola astintzen du. Eta kartela, bai, pilotan egin kartela, bai. Estin eman dugu. Guk ere eskertzen dugu bai aizeo. Ez gaitu asko freskatuko, baina bintzat aizea bai. Oian Etxeberriaren saka, mauzta mazazti. Behitiak erantzun. Oian. Boleaz, Kalbok eraman. Goiburu, pelota bila. Goz hartakoa atzera. Kalbok eraman. Goiburu. Eskuinez eraman, Kalbok. Goiburu, lauteritik. Importantea, gorrintzat, Berriro tonto batera jarri edo kontrak irurekin alde handi horrekin segi asko balio den tantan. Goiburu eskuinez. Ondo, Kalbo. Goiburu. Ezkerrez Kalbo. Goiburu, bosgaren kuadrotik. Arrimatu pelota. Kalbo ezkerrez. Etxeberriak irugarren kuadrotik. Arro pelota altzera. Kalbo goleaz, Oianek aukera txokan utzi, Beitia jaso, Zabalena kanpora. Amaseita amazazki. Kanto batera, osea, emozioa izan du. Beitiari galdutzakotat emango dio da, Angel. Zer bazuen aukera. Baina, jokaldi egin izan du Sokoti Zabalena. Gehi ireki eta kanpora juntzi. Etzio bat txarra, baina izketa ez. Amaseita amazazki. Handikan, gorrik aukera egin. Ez aurrea tetzeko. Iziri daudela korriak. Urdinak galduta, urrengo partida zaio egon behar. Hori da. Sake Oian Etxeberriaren zat. Oian, amaseita amazazpi. Tanto, amazazpina. Sakearekin lortu duen hirugarren tantoa. Eta partiduko aspaldiko partez berdinketa Angel. Zehiratzinakoan izan dugu azkena eta orain amazazpinakoa partiduko bosgarren berdinketa. Haitzen pilota galtzeko, Golean ena izan dugu edan sakea eta eskuan dugu esantu. Eta amazazpina, ez dakit, goita bana zuzki. Martxontan. Sake Oian Etxeberriaren zat.
ezkerra jaso ditu. Guzti Oianek. Goibururen pelotaka da. Errebote digertu botibolea Kalbok eraman. Hirugarreko azotik oso ondo Goiburu. Errebotea zaindu botibolea. Gola! Meritoa Goibururena. Horrik aurretik ona. Eta bekira Angel galtzen egon direla 17 eta 13. Eta 5 tanto segidan. Hola, Ratxak. Oian Etxeberriak ere bere zenbakiek asko mejoratu ditu. Eta orain beitia bezalaxe egindako 9 dauzka. Jokoan 6 sakearekin 3 9. Eta beitiak jokoan 8 sakearekin bat 9. Oian sakean. Adea ezker Kalbok jaso. Goiburu, lauteretik. Eta bote txarra egin dira, eta bi tonteko aldea sasoi ondan asko balio duena. Hoi da. Atxeena pelotariak. Pixka partidua, 40 minututik gaur joango zaigu. Eta idea jokatzen, Ja, 29 daude. Janek ere bai, hemen horrea eta ikatza entiko arrezu gehiago. Gaur Baldin eta Etxeberria Goiburu irabazten badima dute, urrengoan Beitia Kalbok derrigorrez irabazi behar. Hori bai, galdu ezkero ere, tanteo oso on badakate. Ja, zinberra. Eta gaur galtzen baldin badute, urrengoa irabaztean nahiko lukete, baina bi aukera dituzte gaur eta urrengoan. Gaur egiten badute. Eta gorriak aukera bakarra, gaur derrigorrez irabazi behar, da gero kontrario ez egiten duten itxin behar. Espetu. Sake Oian Etxeberria, 19 eta 17. Plastikoaren balkantzara, iketxokaren apaiak plastiko jaso, eta sake ateratzeko prest. Bizita ere behar den bezala jarri. Eta izeak, pelotaren izenarekin dagoen panela, hor bota du. Lehen osaiatu eta ez du. Lan orain butikoentzat. Imanarekin egoten dira izena jarrita eta bana dena jarri behar. Puz behin bada, bana. Ezker Oian Etxeberria txokoan, Beitiak ezkerrez jaso, Zabel da, Goiburu, zuin izatzeratu. Kalbo, bostetik, dutxarra Goiburu. Ondo segurara, pelota atzeratuz. Zeitik Kalbo, Goiburu. Ezkerrez Kalbo. Goiburu kantza erdian. Pelotak da bikaina atzean. Ezkerrez, Kristu iraman Kalbok ez dutxarra Oian Etxeberriak. Gerria sartu eta atzera pelota. Kalbo bosteretik ezkerrez. Goiburu. Kalbo. Goiburu eskuinez. Lauterrian Kalbo. Boleaz Oian Etxeberria. Beitiak hirugarren kuadrotik. Goiburu. Bosteretik Kalbo. Goiburu. Lerketa 19 eta 17 gorri entzat. Galtzen egon dira 17 eta 13 eta 6 eta utzeko partzialarekin. Sotamanoz Beitia. Goiburu ondo jarria, zeitik eraman. Beitiak ezker Sotamanoz atzera. Goiburuk ondo jaso. Txokoan nahi. Tanto, bueno. Zarantza izan dut, egituzek eskutik ez zaila ondo eta beraz zijoala. Ez du, nik ongi ikusi, eta biotari da pare entzun, eta ez ikusi. Txapak gainentzen, o txapak zin. Hemen errepikapena. Bai, zalantzarik ez dago nahi zen. 18 eta 19. Handikan. Bikotea bizi dizkogula. Gorriak irabazita itxaron egin behar.
Urdinak irabazten alduen, eske finalerritara. Haze gantxa sartu duen behitiak. Haze tantapuzka, 11. Emeretzinako berdinketa, partideko 6. berdinketa. Lehenengo partidan berdinketa asko, ikuna bosna zeina da eratzina. Gero iesekin dute eta nagusi izan dira urdinak. 17 eta 13 egun dira, berdinketak 17an da orain emeretzian, partideko 6. berdinketa. Hake haringen behitiak. Atera du. Oian Etxeberriak ezkarez zainez erantzun zabalera, ara. Eta bai, gaizki jokatu eta okerrak induela behitiak. Gaina esatu zio pilatu hori eta... Bai, zabaletik zabalera jokatu nahi izan du. Ez, gaina esatu zio, nizu. Oso behartuta, bai. Behartu eta gero gaina. Bai, eta kanpora. 29. Handen gorri biziki. Amaira polita okakula ba. Polita banak usi gara, neki. Ala esan duzuzuk eta... Pelota zalerik gustatzen zaio 21 jartzea pelotari. Bai, pilatari dira. Oian ezabalera aso behitiak. Beguruk, lautaretik. Ezkarrez itxokoan behitiak, oian jaso. Kalbok. Beguru laugarren kuadratik. Kalbok ondo bostaretik. Ezkarrez eskuinez beguru. Kalbok arrimatutako ezkarrez ondo atera. Lautardian beguru. Ezkerrez, eta hogeita bat. Kalbo gazu tantorik egin da kaldu du 3. pelotan. Jarri matu intzio, ezkerrega. Hogeita bat eta emeretzi. Eta harri matu intzio eta gero... Eramatea egon da, baina ez dira indar gehi egon da. Bera, hogeita bat, eta emeretzi. Zate, Oian Etxeberriak, 21 eta emeretzi. Horra hori hartu horra. Boleaz erantzun behitiak. Ezkerrez Oian jaso. Kalbo. Zuinez eman. Beguru. Ezkerrez Kalbok. Ezkerrez Beguru. Bostetik Kalbok ezkerrez. Beguru hemen zabalean. Lautarretik. Kalbo. Zautaman Etxeberria. Ezkerrez moztu zabalera behitiak. Jaso Etxeberriak. Ezkerrez Kalbo. Bostetik eraman Goiburu. Behitiak botere 3. kuadratik. Goiburu lautretik eskuinez. Eskuinez behitere bostetik zabalera Kalbo. Goiburu. Kalbok eraman. Bote lastarrean Etxeberriak. Kalbo lautik. Ezkerrez Goiburu. Boleaz zabalera behitiak. Zabalean utzi Etxeberriak, jaso behitiak, errengonda. Goiburu ezkerrez. Laugarren kuadratik eskuinez atzeratu Kalbo. Bote txarrak edo ondo Goiburu. Ezkerrez ez du ondoko behitiak. Ezkerrez Etxeberria zekora. Behitiak ezkerrez. Goiburu ezkerrez. Kalboren pelotaka da ona da. Ezkerrez Goiburu. Boleaz behitia txekora. Ezkerrez jaso Etxeberriak. Kalbo guztetik eraman. Boleaz Etxeberriak da justu ailegatu da. Eraman behitiak Etxeberriak atera atzeratu. Boleaz Kalbok txokoan. Goiburuk txokoti txokora. Behitiak ezkerrez jaso. Goiburu atzean pelota bila gozera. Behitiak txokoa, Oian Etxeberriak aukera, txokoan utzi. Behitiak atzeratu. Goiburu lauteritik. Lautik kanpora eta bokatu da partidua. Garaipena Etxeberria eta Goiburu bentzat 22 eta 19koaz. Ustekabeko azkeneko, Angel. Tanto izan bat oskaitze, buena eta azkenean. Kalburu eskaputu kanpora eta... Amazazpiko bere irabazten gorriak, irabazten urreinak markatu, irabazten dira mogos eta bederatzi, eta azkenerako Kalbo pixkaba jetxi da, Goiburu kasko zonatu du. Oian Etxeberriaren partidu dukal ere oso ona, Angel. Gero kusatzen ez, Goiburu azken alde dutzatera, era dominatzen da.
será el ganador del primer número. Zer izan da, Angel, partidutik egin gustatu zizuna? Aurren finidatik tekitak hortan, da, partidu... Tantik asko gozitzen dela, eta alauak saiatu dira, lan asko indute, eta azkenen. Balikin, horri irabazi, eta bueno, han urdina, irabazilea, esauta... Oso ondo, zuk ere atzean txeki bat hartu, ni protagonisten bila, no? Haber sekundatzen diguten. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Segura aldean batzuk hori ikusten. Bai. Pako bazakian. Bai, Pako. Ofizio bat zeu. Ja? Bueno, gurekin irabazletako bat, arteako iburu. Arratzaldeon da zorionak. Txaldeon, eskerrik asko. Beste zer baino lehen osantzian, bero. Bai, bero oso. Itxoa egau eta, hoxe, bero, baina, bueno, guztua jogatzen dago hemen da, jarki. Bai, hemen atea zabarik egona arrena balperri da gaurkoan. Bai. Bueno, haize pixkat indik eta gauza batzuk bota zitu, baina, bueno, ondo guztua. Bueno, partida denetik esan du. Bataz ere urdinak, bentaja handiarekin irabazen egon dira, 6-0 bai, gero bukaera aldera 17 eta 13 eta zu bukaeran seguru eta Oianek ere asko asmatu du. Hoi da, hasieran, bueno, biok ibiliga traketxan txen, pixkat frontoia neurri eta ezin hartu, aiak asma ondo tramo baten, gaur alden dugu pixkat, eta gero bukaera alden pelota aldauta bat eta beste, tantok pixkat luzau ditu eta hor gure aldea eroide, holaxe, atea dugu azkenen. Biako partidan ere metxe izan zeinen, orduan ere Beiti eta Kalboren kontra, gaur hobeto. Bai, gaur hobeto xo, bueno, bai, bigarren aldi eta errezago jogatzen da, eta hori eskertzen da. Bueno, guztua, aukera eman diate eta ni guztua, torri naiz. Zuk zure egin duzu eta Oian Etxeberriak ere orain itxaien egin behar ez dago zuen esku. Lehenengo 11 tantotan galduzen duten, gaur irabazi, urrengo partidaren zai egon behar. Hoi da, tanteok eta asko ikendu hemen, eta lehenengo partidu galduta hoxe penakin, baina, bueno, aber ze pasatzen da mestetan da, hoxe, erki, ez dela. Telebistan badeki segura aldean bat baino gehiago izaten duzula ikusten. Eskertzekoa da, ez da afizionatu mailak erean etxean dauden entzat, eta tabernan dauden entzat garritzeko moda izatea. Bai, ikearri da, azkenen jende asko seguran afizio handi daukena, heldu gehienak, gazteek, bueno, hainbeste ez dago, baina eskertzen da. Azkenen atzetik eta hola ibiltzea, eta bai telebistan disfrutatzen du, eta hoi ikearri da. Arteako iburu eskerrik asko, zorionak. Zuri, eskerrik asko. Oian, irabazletako bat, atzelaria, segurarra, beste irabazlea, horrelaria, Oiartzuarra, gaur beste aurpegi batekin. Oian, zorionak. Bai, eskerrik asko. Gaur beste aurpegi batekin. Bai, bueno, aurreko nik uste, ez dakit, rabia o ezina o ez dakit. Ezin nahitu ginen, bai Mikel eta bai ni. Gainen nahiko justu torri zen, Mikel. Bai, zuain udaran partida asko eta eskoak ekargatuta eta ez da inoz asmatzen ez, ustez du partida etortzen zen eta ustez du eskoak ongi azkazula, baina gero partida ez ikusi zen ez, etzekala ondo, baina bueno, animoak hemendikan. Gaur gara berazkoko partidua, Orantxe kontrariak aurretik, ematen zuten ja egina zeukatela partida, baina bigarren partidan zuk asko asmatu duzu. Goiburu ere seguru ibili da eta horren da partida, eta batez ere Kalbo bigarren partidan ere asko bajatu da. Ba, bueno, nik esango nuke, hasieran bai bingenek aurrian izugarri asmatu dula, eta Kalbok atzetikan asko laguntzen zion, pelota txar asko ekarritu atzetikan, dago pues,
hortxe pelotan atzetik ibilika ez. Eta gero, esan zuna, erdialde ja bukaeraldian takatxo bat inaztegaten, guk segin dugu, arteare nik uste gehiago gozatzen hasi dela, pelota gehiago luzatzen, da nik aurrian aukera gehiago ukitzen, da nik uste biek elkarron du ulertu gela eta oso pozik irabazten. Pena lehenengo partidua 11 galdu zenuten, gaur irabazi, 19, bueno, zuntzako aukera bakarra da hurrengoa Beitiak eta Kalbo galtzea. Bai. Gauzak oso zaik jarrizkio ez, lehengun bagenek egun 11 galduta oso tanteo txarra zela, baina guk gure esku da nahi dugu behintzat, partio batea, tante bat zan importantia ere, baina behintzat puntu bat dugu eta hurrengo partiun zailengo beha. Eta hemen dikan, zer ez dauta errainei, hastian zehar ondo bazkaltu da faltzeko eta indarren tortzeko, irabazteko. Aizu, Jan, pelota zaleak zenba gozatu duen zuntantuakin, Antiguak hori dauka, ez da, nazien ibiltzeko aukera asko ematen du. Txokoan, zabalean, 4 pelotariek 3 kuadrotan sartuta, pelota zalea bintzat gozarazi duzue. Bai, egia izan da. Frontoio neko idaka ez, pelotazo asko denboa gutxian, dena prisaka, eta ikusi ez, tortzen den pelota zeliak hori gustatzen dut ez, kanpotik kanpo ez, hola askaurreko saltxan da horri biltzea eta gozada da hemen jogatzea ez, urtero oain arte etorrikea, oso pozik hemengo jendikin eta baita hemengo jendikin eta oso guzta hemen jogatzea. Eskerrik asko, Jan, zorionak. Eskerrik asko zuri. Bueno, hauxe lehenengo partidak eman duena, gure atxeen txiki bat hartzera goaz, baina ez gera urrutire joango, berehala gara zuekin elite mailako partidarekin. Orantxe arte. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Mejoratu dela asko begundila, oain presto. Bai, joa, ziren. Lau gutxiago etorri ginen. Bai.
Ongi etorria berriro Antigoko pelota txapelketara, bere 77. edizioan. Lehenengo partiduaren gora berak eta promesa mailakoenak eman dizkitu egun. Eta ikusi ere bai, horri izan zereten ebitzat ikusi gezuela, Oian Etxeberriak eta Arteago Iburu segura harrak irabazi dutela. Bizkaitaren kontra, Bingen Beitia eta Markel Kalboren kontra 22-19, bi bikoteak bizirik. Baldin eta Beitia Kalbok urrengoa irabazten baldin badute hori bai derrigorrez irabazi behar Fidel herritan daude, eta azpautengo irabazten. Etxeberria eta Goiburu hauentzako aukera bakarra hori da. Urrengo partida, Beitiak eta Kalbo galtzea. Eta orain, bigarren partidu horretik hemen ditugu. Inolako presarik gabe leheniko partida irabazi duten Etxeberria eta Goiburu geure parean eserita. Eta bigarren partidu da, hau ere, itxuraz oso polita ateratzen da. Ez dakit borrokatu izango den, ez zen izango, baina itxuraz, Ankal Salaberria, partidu polita ateratzen da. Errekalde eta Pestegia ditugu gorriko gorriz, hauek txapelketako lehenengoa izango dute, eta Josu Igoa, Etxarrikoa eta Asier Balerdi Iruñarra Garriko Ordinez. Lehenengo gunean jokatu zuten, hemen Igoak eta Balerdik, galdu egin zuten orduan Lizeaga eta Bernalaren kontra 22-17, honek esan edo, derre horrez Angel irabazi behar dutela. Ez badute irabazten, kalera doaz. Eta irabazten baldin badute, Filelaritan egoteko aukera asko, besteak beste lehengo gunean, galdu zutenean tante hogenarekin galdu zutelako. 22-17, bostantoz. Nola ikusten duzu partidu, Angel? Partidua, Rekalde, gara, horrengo partidua, ez duzte jogatu honi hemen, esman hau izundua, eta nola Rekalde moldatzen den. Rekalde da, golpa handikoa, velozia ematen din pilote, eta nola moldatzen hemen. Kontu izekoa da, duen asko inberda, eta ez dakit. Errestegia seguro da pilotaria, atzetik eta haude nola moldatzen Rekalde, eta gero zulo esatzen da, Igoak eta Balerdik irabazi balakate, horno galdu akate, naiztante honakin, baina irabazten bagote, hor izan gutitz, ben aukera klasifikatzen. Pelotariak berozen, bi epaileak Txoperena eta Trantxe zai, noiz pelotariak zaute, guia pres gaude, Iben Josu Igoak eta Asier Balerdik lehen goguneko jokatu zutela eta Rekalde eta Unaxa Pestegia Elizondorraren zat, hauentzat txabelketa ontako lehenengoa. Temperaturak gu pentsatu inaki, gu eseitak daude, eta beroa pasatzen du, eta izerritan, eta hor barrenean daudenak esanik. Rekalde zer modu bundatzen da. Sí, tío. Eta bonita da, osatzizia horreko jokua, eta gero, velozia ematen, eta Eta zontoi normalen, nola moldatzen. Ez dugu zako, Aurreneko partidu beti normalen, zu lehen naiz jokatu izan, uste egiten da, aurreneko partidu bitzat, nire naiz Iker, aurreneko partidu bitzat asko gozetu zila. Denei egiten zaia errero, Angel. Atzelariei ez daukalako ez ikusirik Antigon jokatu, beste ezin pelotalekuetan jokatu. Aurrelarientzat neurri normala duelako pelotalekuak eta txikia izatean eta zabaleraino neurri normala izatean arrola egiten zaie denei. Eta gara, zebotxuz beste frontoian, 10 metrokotan amaika, eta gara, hau zabalo gara, eta gara, gantxotan ez bali mazo ongi irekitze, oso zaila, tantuitzen, gara. Hemen ibiltzen den pelota, materialakin, lan asko inerra, eta bazintziak, egite, pelotariak lanerako prest, epaiak ere bai, gu ere bai, gu zai gaude, eta badakizue txableketak torneoak bihar duela jarraipena. Bihar arrazaldeko zazpietan izango dugu torneo ofizialeko 6. eguna atarikoak kontutan hartuz noski eta bihar azken orduko aldaketarik espaldin badago Ibarruzea eta Kanseko izango ditugu batetik Ramirez eta Belokiren kontra eta Fernandez eta Sotil Apezetxea eta Lozaren kontra. Biharko ere polita saltzen da, Jel. Oso, pareka polita dira. Zuez, baina badekituko izu eta rasko izango direla biharren. Txatzen du baiet, hau betxan da Eskozia, eta pentsatzen, biharre, partidu
eta horrek ja azken dugu txapelketa, azken dugu izango dute, nahiko demostratu eta zer modu monatzen dira. Jende asko nango da Carmelo Loza Errioxarrari begira, besteak beste Lozak, baina lehen gogunean jakinarazi zuen enpresak bere debuta azaroan, jartzen emana mozen? Azaroan, uste bai, azaroan bai. Eta unai amien... Errioxan egingo duela eta... Gira egin. Nola? Unai amien gira egin. Ez dakit duda, baina egia da, baina... Bat gira egin eta beste azaroan. Gira da, debutatzen. Loza okar Espainia emana gomintzat, azaroan debutatzen. Azaroan izango bai. Rebisa xantuten gira egin, baina gira egin... Begira zera, noa? Ez azaroan izango bai. Azpeko... Jakinen segurenik azpe berak bidalizu Navarra. Pelotaren aurkezpena egitera doaz. Partiduaren bilagoa. Hemen laudeia partiduko protagonistak ja, zai elite mailako txapelketako ligaskako partidua izango da. Ez dakite... Eta bueno, aurkeztuko izkizue no, baino... pelotariak protagonistak, alde batetik borri zaituko dienak. Lozak lastar debuta egin dela zabatik dira, zimarte? Tatanteoa. Eta bat urte ditu, eta bera da, Xavier Rekalde, Txaloeroa. Pelotaren aurkezpena. Xavier Rekalde Dimakoa, atzelaria, Elizondotik dator, Oberena klubekoa, 21 urte ditu, eta bera da, Unax Apeztegia. Txaloero handi ba. Oberenako pelotaria, 21 urte. Bueno, eta urdinak, aurkeztuko izkizuetan, aurrelaria, Etxarri Aranazkoa, Irurtzungo klubekoa, 23 urte ditu, bera da, Josu Igoa. Txaloeroa. Eta bere atzelaria, Arbeizatik dator, Oberena klubekoa, 21 urte ditu, eta bera da, Asier Balerdi. Txalo erondi bat. Animo, disfrutatu. Perenak paiak barkatu Txoperen eta Trantxe. Lau peloteriak agortu. Eskuin poltsikotik Txoperen txap batera. Urdin. Zaka urdinen zat. Algarri eta... Sekretu gutxi izango dut elkarrekin. Algarri eta entrenamendu asko egin algarrekin eta... Kronometra martxan jatzera goaz. Lehenengo partiduen bazara esaten dizuet, mezuren bat bidali nahi baldin badi duzue, Orantxe aukera. Bueno, Orantxe, partidan zehar ere bai. Gano batek esan dugu, puntakanan zegoela partida ikusten. Bai, abizti nuen, du, minak emendik. Komentatu nahi baldin badi duzugu zerbait. Atia zabalia daukazu. Hasi da partidua, Iguaren sakearekin. Ezkarraz Igoa bera. Atzean jarri. Piztegia. Atzera Balerdi. Apeztegiak eskuinez. Balerdi. Ezkerrez Rekaldek moztu. Balerdi. Eskuinez Apeztegia. Errebotero da pelota. Haze erantzuna eman dion, Balerdik erreboteatu. Gar ikusi dugu lehenengo errebotea. Lehenengo eta ikusi baldin badugu, zazaila izango gaur Angel, partidoetan beste erreboteren materia ikustea. Ara. Pena, Balerdiren pelota ezker paretan gora. Bai, hasi berri honetan pilotak egaro, zego abizkorek izanite eta errebotea gotzako, akuera gehiago. Gaurkunen, goleadunak eta defensa duna, gertzen nahi egin eta atzea egin esatu dugu. Gero, Balerdi, ongi indo rebotetu, oso ongi. Pena ezkerfeta gora egin ziren. Xabier Rekalde, zeka atera du. Bolez erantzun Igoak. Rekaldek ezkerreztekoan.
Ondo Balerdi. Rekalde zabalera, ez dakit, barruan, epaia hortze zen. Hemen zalantzak izan ditugu bai Angelek eta nik. Ni bai, zuk ere bai, ez da, Angel, zalantzak. Bai, marra ukitu. Hemen digan, hori ez usten, hogena... Egoa. Trantxek ikusi hori Naiz apestegiak eskatu Rekaldek, eman. Rekaldek. Apestegia. Bost erdia Balerdi. Rekalde txokora. Iguak txokoti txokora moztu. Ondo apestegia ze pelota jaso duen. Eskuiniz etxokoan iguak. Ezkerraz azeratu Rekaldek. Balerdi. Ezkerra Rekaldek. Ezkerraz iguak. Rekaldek ezkerra etxokoan. Iguak ezin. Ondo Rekalde. Bai, oso ongi. Ezkerrakin txokoti txokora oso ongi. Bieta Gaina erlozio, eta pilote egin da. Bieta. Sakea Xabier Rekalderentzat. Ordoa. Hartu abaila. Sakea erdiratera. Eskuinez Balerdik erantzun. Rekaldek ezkerrez. Balerdik. Eskuinez apestegiak. Balerdik segarren kodatuko. Apestegia. Ezkerrez Balerdi. Rekaldek ezkerra irez oso ondo. Zabalera atzean. Balerdik eraman txokora. Ezkerrez ara. Ez zuen bat zertxere pelota horrek. Rekalde galdu bat eta bi. Hone txoko nizun, deja txokoti txokora eta tente jodo eta bera jontzio. Gaina esartute zen. Pelota basartu dute errebotean, zer iruditu pelota orain arte erabilutena. Pilota polita, pixko de grazia duna eta ez da gehi eta polita. Haka atera du Igoak, erantzun ere bai. Apestegia. Rekalde. Eskuinez Balerdi. Arrimatutokoa, ezkerre zondo atera apestegiak. Goa. Apestegiak eskuinez. Balerdi futsi laukaretik. Rekalde girutik. Balerdi. Ezkerra Rekalde. Eskuinez Igoa ondo. Ezkerra apestegia, txekoan. Kaso harro, ezkerra mangora joan zaila Igoari. Bai, garbi gaina. Horreita baina oso garria. Hiru eta bat. Pilotan polita, jartzen. Garrezaten da, gehi rebote sartzen baden da, pilotan gehi. Agiar Rekalde sakera. Orda Xabier. Atera. Erreboto ondotik ondo Balerdi iramanaz. Rekalderen pelota kada bikaina. Botigoleaz Balerdi. Rekalde tutsi. Apestik eritanek azeratu. Goleaz Balerdi. Rekaldek irugarren kuazuti zabalera. Ederkin moztuta tanto bikaina. Ederra izan da balau eta batekoa. Oso ona. Ezker egin ongidekia zabalea eta galtzen. Eskaldo guazeren, Igoa Balerdik torneoko lehenengoa galdu egin zutela Lizeaga Bernalon enkontra 22 eta mazazpikoaz gaur galtzen baldin badute biketorenak egin du eta hautzako bukatu da zarreketa. Ezin emaitzarekin galduta ere, badoa azkanera. Eta noski, Rekalde apestegia eta Lizeaga Bernaloren artean urrengo partiduan jokatuko litzake eta erabakiko lehenengo eta bigarren postua. Rekalderen pelotak aldatzera, golea zeraban Balerdi. Rekalde txokoan utzi, tanto. Ederra. Rekaldek utzitakoa, igualen zat ezinezkoa. Bost eta bat. Oso ongi Rekalde. Baina artista eran dugu. Tanto politek ikusten ari gara. Galdure egiten du, askotan gehi jarrizatzeko, tanto politek eta ikusteko politek. Bakea, Xabier Rekalderen zat. Falta. Bote txarra egin dio. Pelota ukitu idez egin. Epailari begira getitu da, zena zeta. Bueltan batuten zen epailek. Adea, bueltan bateko. Bote txarra egiten badat, inbadat ditu golpe. Gora bera, o saiatu ditzat.
Bi eta bost, intentzio guztiarekin sakea zabalera, eta boti gole zapaztegiak erantzun. Ezkerrez igoa, ezkerrez Rekaldek moztu. Eskuinez atzeratu Balerdik. Ezkerrez Barkatu kasi eman itegu. zapaztegiak. Balerdik ere bai, Rekaldek atzeratu. Goleak Balerdik eraman. Rekalde pelota bila. Itutik atzeratu, arrimatu. Balerdik airez eraman. Rekaldek biparetako ederra, erne egonda igoa jaso dugu. Ara. Meritu hori goarena. Rekaldek gehiago askorki abizzak entertu hortan, baina ez, galdu egin du. Hanka sartzea handi da Rekaldena. 3-5. Handik aukera zuna, Urdinak egin dituzten 3 tontak, Angel. 3 Rekalde galdu ditu. Hori daka. Berak gaia daka tantu egiteko eta horatzeko ere bestea. Eta orain beste bat, hau erantzun da gutxi duen sakea da. Horriek urdinak markatu, sakearekin lortu duten lehenengo. Igual eginako esteniko tantoa. Era denai, tantu egin eta Rekalde. Horda egoa sakera. Ezkerra Rekalde. Saka da Rekalde denetarako. Onerako eta txarrerako. Oida. Ezkerrez Balerdik. Rekaldek aukera txokoan. Ezkerra zigoa. Rekaldek botera zabalean. Joz hartako atzera indartzu da, errebotera doa. Tanto, hau bai. Balerdik ezin errebotetik eraman. Eta markagailuan 6. Horrientzat. 6-4. Hori gezia errazak errebotatzea, ezkerta eta jo, eta gero erreboten. Zuzenen ezker erreboten, bale. Aurreko oso ondo eraman du, baina zinezko zena. Zuzenen torri ziota, ezkerta eta jo eta horrena. 6-4. Hau ere, bizkordi joan partidua. Xake falta hindu eta gero ez dira. Txitan pasatzen da, Ba, bine hemen fonto dinta. Bai, bote arraro askotan gertatzen da. Jokoa zaudela ere bai, eta sakerako ere bai. Sakez Rekaldek egindako lehena, bolea sartu da. Igoa sake erantzutera. 7-4. Ezkarri horretu du, aurrengoa, tanto, diego gehiago gana induten, horiek. Sakea Rekaldek. Balerdik eskuinez. Eskuinez arreztegia. Balerdi zabalera. Aso eskuinez Rekaldeko dago. Balerdi botaren kodatik. Eskuinez arreztegiak. Bolea Rekalde txokoan. Doa. Itxe Rekaldek. Boti boleaz. Txokora Balerdik, tanto. Ezko Rekalde jaso. Ez da joan jarratzea eta joan bi parete izazkarra edo dibitzen. Zu ere akordatuko zera, ni baina beto sekurnik, garai baten bi pasa ematen zirenean, bote txarra ginezkero askotan pasatzen zen, sake luze atera, pasa izan zen eta beste aukera bat izateko. Baina akordatuko zera laula baita ere, behin irujo, olako sake batekin, ez teka zinik ezena, itorrekin jo, sakea luze atera pasa izateko, eta behak ezonko ze pelota arraza den, hau airez erantzuko dira, eta jende guztia hau zabale guzti zuen. Horretarako aukerarik ez dagoen. Hemen, sake bakarra dago, eta derrigorrez ondo egin behar dagoaz. 5-7 partidua. Apezegeren pelotaka da. Balerdik ezkerrez, harrimatzako atera, Rekaldek, irutik ezkerrez atzeratu. Boleaz Balerdi, Rekaldek botera, 3. kuadran, joz hartako atzera gondo Rekalde. Balerdi, balekoa du erantzun da Rekaldek aurrean aukera, txokoan moztu, jaso igoak. Sotamanoz, Jonas Apezegia joan egizan du eta galdu egin. Apezegia galdu du lehenengo pelota, 6-7. Jonda Sotamano gaine ematxera eta bihazpuntakilo sobizki du. Binerzeko arriskoa bihatzen. Berriro diot, ikusentzule entzatu harra, mezuren bat bidali nahi baldin badiguzue, aukera daukazule eta kametatu nahi baldin badiguzue, basan nintzo duten, begira, Manuel Michelenak atzaldeon amaierte, apestegi hau profesionala eta aritu zenaren semea da. Azte batek haupa legar, haupa Balerdi du. Amaiurren ere okeraz baldin manago, zestak.
Bizen, biali, lagunaren gombitea. Atzera Rekaldek. Eskuinez justu eraman Balerdik. Rekaldek azeratu. Goleaz Balerdik. Apestigaren pelotaka da. Apestiga profesional izandakoaren semea da, Angel. Bai, ala da, bai. Bai. Unai semea. Eta bestea Balerdi da, Arturo Balerdi. Bai, eske, aita, Unai, urtere ematen ikusi, eta hemen, semea jokatzen zuenean da, orain, apatea jantzen. Unai semea. Bestea Balerdi da, Arturo. Profesional izan. Hola? Arturo Balerdi, profesional izan todo, semea Balerdi. Bueno, también Recalde da, gora bota duena pelota. Opari oso. Zuena, eta partideko lehenengo berdinketa. Ahora ni tan Bai, Errekalde, aurreko partidua eta, claro, aurreko partiduetik ikuste egiten da, Antoi, hori gota. Ematen zuen, errezago joango zirela gorriak, ez da, Angel? Sí, bezala, sí, bosteta bat, hasi. Baina zuko paitzen bat mazo amistetanto, beste deusin gabe, arrimatu eta berdintu. Guan gertatu dena. Pelotariak atzeena. Altzatu dira. Eta sakea Josi Goaren zan. Zeitik eskuinez jaso. Bestegia. Ezkerrez igoa. Ostetik ezkerrez oso ondo bestegia. Balerdiren pelotaka da. Atzera beziak errebotera doa, errebota baina nago oso ondo Balerdi. Rekaldek aukera, beste zartako bat atzera. Balerdi boleaz oso ondo. Rekaldek, hirugarren kuadrotik atzera. Boleaz, gora Balerdik. Balerdik galdu duen, bigarren pelota da. Eta berdinketak horri elde utzi da. Honek ezin nahi du urdinak oraindik ez zirela bien bakarrik aurretik jarri. Defensa ona, Balerdik, bolea ona, basak, ezkerpa etetik zabalea horiek eta horiek ez dira, erresa askun ondo sartzen da bolea. Uzenen, gaixo sartzen da askun. Bueno, da ikusten zuleoko hartuko zineten, hemen ezker horman nahiko xelebrea da, piletari puntakoa, landare batzu den hor, enbarazo egiteko moduan, ja landare garbide egitezu, pelotareko erabate, garbi txukun. Ondegoa, txokoan moztuz eta tanto eginez. Beste berdinketa bat, partidiko bigarrena, zortzina. Aigo hauren efektu kinta oso abila da, osatzen ziren, baina hau egiten da. Sake egoak. Zotzeratu Balerdi. Rekaldek, irutenetik. Balerdi. Olea zapestegia. Lugaren pelotaka da. Ezkerrez jaso. Txokar utzi orain. Igoak ondo. Rekalde. Errebotera pelota. Zineraman. Ez duen arreza. Ezkerpare eta harrimotuzio eta oso zaila. Garbi atetzen hau dirtu gotetik ametsiko. Nola ezkerpare eta harrimotu den. Obildu du. Zaila di horiek gramezien. Igoa Balerdik, txapeketan aurrera jarritzeko aukera bakarra derrigorrez irabaztea. Galtzen baldin dute, elite mailako lehenengo multzoko final erditerako bi bikoteak erabakita. Sakea Rekaldek atera, boleaz Igoak erantzun. Rekaldek ezkerre zabalda, Igoak jaso. Rekaldek aukera, indartzu atzeratu Balerdi bolea. Apestegiak. Boleaz Balerdi. Rekaldek irutik atzeratu. Errebote ondora doa, oso behartuta baina oso ondo Balerdi. Esku inez, baro. Ez dakiz zerrekin egin duena seguru ez. Bi paretan egin. Ja, baina oso gaizki ateratzen eskutik eta bederatzina. Oso gaizki. Ezkerpa eta lura jontzei oso Hiru berdik eta segidan, Angel. Zazpina, zortzina, bederatzina. Gorri no parikin, Rekalde bat. Egoa. Esku inez apestekea.
Ezkerrez Balerdi. Ezkerraz atzeratu Rekalde. Balerdi, goian ikusi du, goian zen, baina barruan. Eskuinez apestekia. Balerdi. Ezker Rekalde gatzean zabalean jarri. Jas eskuinez Balerdi. Atzera apestekia. Balerdi jetzi txekoan. Rekalde. Bostetik jaso. Balerdi. Apestigeren pelotaka da ona da, bostean bote eginez jarri. Ezkerrez Balerdik eraman. Rekalde gotera. Iruti jo atzera. Ezkerrez airez eraman Balerdik. Rekalde horreia gintzen. Bolea Balerdi. Rekalde gotera zekoan, zabalera. Igua jaso. Apestigeren pelotaka da ondo liberatu da Ezkerremako zurigunetik. Rekaldek txokoan, Igua jaso. Osteritik atzera apestekia. Balerdi. Ezkerrez, ara. Ies egindako pelota, justu ailegatu dena. Eta Iguak txokoan egindakoa, 10 eta 9 atzera. Ez, hori, suerte zindu tanto Igua, Ez hori nahi, ez da ongi eskusatu, eskapada eta txapada nita tanto. Hori dio gure. 10 eta 9, sotamana zerantzun duzakea Rekaldek. Balerdi. Ezkerra Rekaldek. Lehenengo aldiz, oker espaldi manago urdinak horretik. Balerdi. Golea Rekalde. Ezkerrez etxokoan Igoa. Rekaldek txokoti txokora. Iguaren biparetako adarra Josu. Oso ongi. Lehenko aurreko partidune zerrin askotan ditzen bipareta. 11 eta 9. Ongi gaina. Eta gauza hona daukate, lehenko gunean nahiz eta Igoa Balerdi galdu 5 tantoz, gaur 6 tantoz irabaziko badute final erdez naduela hauek. Eta gero hemen badekizu, zozketak egiten dira lehenengo eta bigarren partidu artean, ardoak, sagardoa, txuleta eta amitxe parean daukagun urretxeko honi, hori tokat zaizkio bizori. Hau bere garaian pelotari izan zen, urretxurekin aficionatzen egiteko eta herri hartokan ere bai, da berari bizari tokatu. Rekalde txokoan galdu, eta kontuz urdinek 3 tanto kaldea dutelako, 12 eta 9. Bai, Rekalde dutzen zio, kontunetan hartu da pazientzia egin du, eta landu eta ez da arriskatzen eta egin du gara galdu. Sakea Josikoaren zat. Sakea atera du. Golea Rekalde. Irutik Balerdiren pelotaka da. Epa. Errebotean gorpuza sartu, eskuin ez eraman apestegiak. Iguaren pelotaka da. Apestegia bolea zeraman. Igoa. Atzera pelotaka da. Erreboteko zulo ondora doa. Ezkerrez ondo apestegia. Igoak. Rekalde. Ezkerrez Balerdi. Garen kuadrotik atzeratu apestegia. Balerdik ezkerrez eraman. Bosterutik, justu barruan. Apestegia jetxi, txokoan. Igua jaso, Rekaldek ez txarra, txokoti txokora jokatu. Igua jaso. Atzera apestegia. Balerdi. Rekalde pelota bila laugarren kuadroraino. Balerdik, gora! Balerdik galdu hirugarren pelota. Lauterditik eman nahi izan dut, eskotan gertazten atzetik hasi ematen eta gura. Vamos altzera Balerdik. Eta korriak, Saskira. Angel, pilota aldatzera. Pilota aldatzera. Eta Rekalde behar dut pilota azkarra o bizia. Opari asko inizkego. Partidu aurretetzen da, oso jaia izaten da. Lasai joa dit, Rekalde, nahi da, ez egizatun, asaitzeko, ez da resa. Sakea Xabier Rekalderen zat. Odo beroko da, Rekalde dut. Nerviokoa. Hemen da Xabier Rekalde. Zabalean bote egin. Zaten dizea. Basite bolea zigoak erantzun.
ezkera Rekalde biparetakoa, kontrakantzatik jaso igoak, ez du txarra Rekaldek arroegi utzi dut jalazekoan, ondo Balerdi, Apestegiak ezkerrez igoak atzeratu, Apestegia zeitik, Lautertik atzeratu Balerdi, eskuinez Apestegia, Balerdi, Rekaldek mozu, igoak txokora, Rekaldek Zabalera ederki engainatu. 11 eta 12, ondo Xabi. Ontan asmatu du ongi. 11 eta 12. Txokotik Zabal ezkerrekin eta ongi. Emozioa daukagula, emozioa. Diote, igoa Balerdik irabazten baldin badute txegitantaren aldearekin, seguru direla final erdietan. Eta noski, Rekaldeak Apestegiak irabazten baldin badute, hauek eta Lizeaga Bernabala final erdietan, eta igoa eta Balerdi kanpoan. Azken tantararteko emozioa. Rekalde sakea Zabalera. Balerdi gutx, emabina. Sakez, Xabier Rekaldek lortu den bigarren tantoa da. Eta partiduko laugarren berdinketa, Angel. Esku... Zazpina, zortzina, beheratzina, eta baina magina. Esku aluzatu, erreboten lehorrenatik, eta ez da, luzatu eta lehen. Parkian jartzen dituztenak, aldizkaian jartzen dituztenak, eta noski orain oso ditugun tabernatan, bertatik pasazkero, segur ikusten duzuela partidu orain, Zarikan, Odillo zen, mentxe pelotaneko tigertu, Antigoko bodegoian, bertan, hauek gainera taberna, segunetan partidu dauden, orduan fijo irekitzen dutela. Ez dela astearte bat zuten ez, baina asteartean garbezelakoan bai. Malandrino, Bentaberri, Teresatxo, Urgain, aspaldiko guzti eskerrak. Pelotari deskansoan. Eta Rekaldeak sakea. Zakarekin ditanto egin ditu. Josu igoak bat. Eta bitxegite xelebre bat ere bai Zakarekin, Xabier Rekaldek. Zaka ateratzera zijoanean bode txarregin eta pelota ez du ukitu ere. Hori izan da urdinen aldeko laugarna, lau eta guztiak. Xabier Rekalde zakera. Partida magina. Zabalean bote egin. Zake gurutzatua. Ezkarrez aire zigoak ondo erantzun. Rekalde Zabaletik bildu ezkarrez ezin. Oso Balerdik. Balerdik galdu duen laugarren pelota da. Eta gorria berriro aurretik. Ongi atezio ezker paretetik Zagainen sartu zen. Amairu eta nabi. Konfientzara sartu du. Aldea bai, baina alde gehiagirik ez, Angel. Lehenengo tantoetan bai, bost eta bateko izan dute, baina gero edozinik ere aurra duelarik egin ez hiru tantoko aldea, urdinak ere bai, 12 eta beheratzikoan. Beti gira elkarrek handiko zorratu. Josi iguaren nantzuna golea Zakari. Egoak orain izkerrez. Apestegia. Justua llegatu da. Eskapa da, suerte. Balerdiren pelota hori zapa gainera eta ies egindako pelota horrek. Suertekin. Urdinen aldeko 13. tantoa ekarri du, 13. Eta beste berrinketa da, Angel. Suertekin. Balerdi eskapa da eta txabaina justu duen alietuko eta Eskotan horixe pelotak adarikorena, ies egindako inok espero zuena. Ez berak eta ez kontradio. Zabalean utzi igoak, Rekaldek ondo jaso, txokoan igoak, tanto, ondo Josu. Zongi, nik ego Zabalea daurena, gero txoko ontan. 14 eta 12. Rekaldek askozaz ere gehiago egin ditu, baina galdu ere asko. Bai. Rekaldek egindako 7 dauzka, Angel, galdutako 6. Eta igoak egin gutxiago 5, baina bakarra galdu. Bakarra galdu. Ongi diferentzia. Sakea etxarrikoak, Josu igoak. Rekaldek lautik ezkarrez, airez erantzun. Balerdi. Opa, bara. Adiós, kanpora pilota. Kanpora. Apestegaren pelota. Kanpora. Punterior, nada.
15 eta... Pelotakin gauza xeleber asko ikusi dut zuk ere bai. Ni profesionaletakoa akoratzen naiz behin txapeketako partida zen Logroñon eta pelotantxe goian txoko-aldean gatitu. Eta titinek edo pelota gura bai edo etzula segiteko. Etzula segiteko partidu. Roberto Garziarinen entzat konpromisoa, eta badakizu Roberto artista zela, esapez eta bota pelotari, jo eta lehenengoan bota zuen. Artista izatea. Bai. Eta gero Roberto esatzen joaze konpromisoa. Botatzen baduzu ondo, baina ez baduzu botatzen, gero beste dut, hobea kontatuko izuke. Tanto jokoan da, 15-13. Ara, eta Josu Igoa txokoan beste bat. Elikun da, nekaldeka. 16-13. Pelotariak tartetxo bat hartzen dutenen, hartzen baldin badute, hau oso polita da, txafeketa ofizialeko partidua, Miguel Soroak eta Jose Arriaranek, bere zenean duten Arriaran bigarrenak, eta Arriaranek Eibarrek joko dut. Tanda jokoan, Igoak atzeratu. Abastegiak. Bostetik atzera. Abestegia. Alerdi. Ezkerra Rekalderen pelotakara. Balerdi zeitik. Ona. Abestigaren pelotakara darregotero da. Balerdik eskuino darruan. Rekalde jaso. Ezkerrez Balerdi. Rekaldek zabalela moztu. Kontrakantzatik Josu Igoa jaso. Rekalderen bolea. Igoak. Hirugarreko erroti txokora. Rekalde jaso. Eskuino Balerdi. Ezkerrez Abestegia. Bote txarre egin duen Abestegia. Igaren pelotakara. Zabalera. Josu Igoa jaso. Rekaldek. Irutu txekoan. Kanto. Ondo Xavier. Oso kontako dikia eta efecto eman dio darren okota. Bueno, atzeenek ez dute peloterak hartzen, baina kontatzeko goa daukat eta berez kontatu egin. Eibarren txapelketako partidua, mano-manokoa, ez da gaina, ez da finalerdia edo oso ja txapelketa aurreratua. Orain ere zakoratzen partida nola zekoan. Bueno, datu guztiak ez ditugu gure nuki baino. Pelotak goian gatitu zen. Gero esango dut, zein ez eskatu zen. Baina pelotarietako batek esan zuen. Pelota jetzi arte, ez da segituko pelotari. Orduan, mano-manoketan, badakizu. Ara, hankapeti jokatu hori izan du, Rekalderen zanderitoa, tantoa gorrientzat, 15 eta 16. Lau pelota zien, da pelota jetzi arte, ez dute segituko. Eta orduan, Eibarko frontiz ondoan, bazirenan eskailera bat. Eta kantxeroa jontzen makila batekin, eta trapezista modura, 15 minutu pasatu zituen pelota botatzeko eta. Pelota botazunen jende guztia txaloka. Baina ez izan, partidoko pelota. Izan ban, sarean goian gelditzen ziren pelota hietako bat. Eta gero denborarekin, Jose Arraranik otatu nien horita, Joseak esaten zian, nik ez nien eskatu pelota jiztea, Miguelek eskatuko zian. Miguel Soloari izan da, Miguelek ez, hori fijo. Joseak eskatuko zian, nik ez, da bueno, gauza da. Orduango, egunkaritan ez duela jartzen, zein pelotarik eskatu zuen, edo pelota hori jisten duzu, edo nik ez da segituko, Soroak beti Joseak esango zuen, eta hor galditzen zen, gauza da, 15 minutu pasatak ero, pelota xar bat botaz erori zela entzera, eta pelota gura gabe, txapelketako partiduri gabe segitu zutela. Eta ez kontu datu, ez dela pelota? Bota zutenean, baina zuigo zaitean gora da, makilarekin ikusi pelota bat, bueno. Apeneko, hauxeta, binga. Abura botota, zekian txalokartuta, pelota merkegetako bat omentzen, eta, bueno, anedota txapelketako Soroa Arriaran partidu. Eta ben beste berdinketa bat, kokula, 16. Gole, Balerdi. Rekaldek, ezkerrez biparetakoa, Josu Igoa jaso, txokoa Rekaldek. Balerdik, bota biparetakoa! Lehenengo botean, ara, eta tantoa Josu Igoak. Bigarren botean dio Angelek. Epailek, etxupean atxatu eskua, Bigarren botean,
Gara ditzen denetik, esku atxatu da. Behan du txamar, baina atxatu da. Bueno, ordaz, lehenago Bai. tanta gutxi egin du jokatzen. Nik orduan izan dio zalantzak. Hauza da, Igoari apuntatzen dugun tantoa, eta horretik daudela. Haure partidu, aurrean da bezaxe berdintzua. Eta lehenko gunean 17 galdu zuten. Urdinak. Gaur 16 irabazten badik dute finalerietan daude. Baina ezpada hori gertatzen, itxaron egin behar Rekaldek eta Apeztegiak ere aukerak izango dituztelako, eta noski, Liziagak eta Bernalak ere arriskoa izan dezaketelako finalerietik kanpo geratzeko. Hobea da erremonteko partido baten hori Madriden, Jesus Aberga hondiak botatzen zian. Partida irabazten buruz buruko txapelketakoa eta pelotako ian gelditu. Eta bera aldea hondiarekin orain buruzaren niz bazeketa. 12 tantoz edo irabazten da pelotako ian gelditu eta kontagia 2 tantora etorri. Eta esaten mentzien bere buruari. Pelota hura botako banu, edo pelota hori lortuko banu eta saskiarekin jarri, eta pelota hurako, pelota hura erori eta pelotarekin segitu eta bereko partida. Gaina galdu ingo zu partidua, Horrelako zenak gertatu dute, baina ni horiekin akoratzen dira Roberto Garziariñok gaitxitakoa, eta gero Zoroa eta Arrigarrenena eta Jesus Aberga hondian. Bueno, eta Rekaldek moztu denarekin beste berdinketa. 17, partiduko 7. Horekatua daukako la partida. Bai. Claro, menesko gaia jokunta. Bi bikoteek aukera. Derrigorrez, Igoa Balerdek irabazikin behar hori bai. Galtzen bali modotek arberten etxera. Rekalderen sakea, 17, Balerdek erantzun. Rekaldek, izutik. Ezkerrez, jaso Igoak. Ezkide botena egin baina Apeztegia, ezkerre eman gora. Darrizko goixo, ezkerpa eta. Apeztegia, galdu niru garren pelota. Tanto bat aurrega, urdinak. Bekea Igoaren zat. Apeztegiak eraman. Igual txokoan, Apeztegia atzetiko dator oso ondo. Balerdi. Ezkerra Rekalde. Bosterdi Balerdi. Apeztegia. Eskuin zerrez Josu Igoak errebat ondotik botiboleaz onda Apeztegia. Eskuin ez atzeratu Igoak boleaz eraman Apeztegiak. Ezkerra Igoa. Ara, Igoak ezkerrez pelota galdu. Aire zotzera joan da pelota hori galdu egin du. Erra gizota mano, zeiatu da, baina. Bai. Handia. Eta beste berdinketa bat, eta azken danoetan ez zibada horrekak eiako eskatuak. 16, 17, 18. Aurrenroko partidu ez dara, berritxo hondia, azken mehetzen dugatu da. Oik ez da, martxuntan. Horri digo dira. 35 minutu partiduak. Rekalde. Igoak eskubinez. Rekaldek ezkerrez atzeratu. Ezkerrez Zairez Balerdik eraman. Rekaldek atzera. Oleaz Balerdi. Rekaldek ezkerrez Zabalera. Sotaman Igoak. Rekalde Zabalera, bote txarrekin dio. Ondo Igoa, zilipurtik aurkoan da. Ara! Buena egitean nahikoa zuen. Nahiko batxapa gaina batzen nahiko. Bai. Eta pelota galdu. Hamiste arriskatzen dute eta azkenen. Aita justatu txapa ondo eta azkenen bera. 19 eta 18. Urdinak Urdinak irabazten baldin badute bizirik. Bizirik denek, multzkontako 3 bikoteak. Igoa Balerdi, Rekalde Apeztegia, Liziaga Bernaola, dena bizirik. Eta Gorriak irabazten baldin badute, Urdinak etxera. 19 eta 18. Saka Igoak, ezkerrez Apeztegiak eraman. Balerdiren pelotaka da. Esan dugu, pelota honen ezkerren nahiko xelebrea dela, hortxe ja
iruterdian bera egiten du. Kurba batekin. Eta gero ja lauterritik zeiterrira altura berdina dauka. Baina Balerdiren pelota horrek emeretzirako berdinketa ekarri da. Rekalde seka atera. Banta jokoan da Pestegia. Balerdi. Ezkero Rekalde txokoan. Vuelta emango du. Bai, vuelta. Emeretzi. Ongi mana vuelta. Ganako garapila dena. Geldi zegoen Rekalde eta gero gainera bera mugitu da. Agere baina enbarazo egin zego. Sake erdi atera du. Balerdik eraman. Ezkerrez azeretu pelota Pestegia, jaso Balerdik. Rekalde pelota bila laugarren kuadrada. Atzean jarri duzu gozatu. Balerdi, ezkerrez moztu Rekalde. Egoa, txokora. Rekalde, biterritik atzera. Zeitik Balerdi. Irutik jaso, Pestegiak. Balerdik ez gozatu. Rekaldek aukera honek bai, atzean jarri. Errebotera dikoa, ondo Balerdi atze pelota eraman duen. Rekaldek moztu zabalera, iguarren egon da jaso. Rekalderen bolea txokoan. Txokoan tanto Balerdik. Atzetik etorri zuen pelotari erreza. Eta berak egin tantoa. Era tantoa Balerdi jogatu. Errebotatu eta zen gara bukatu. Gehi eskatzen ez dago. Hogei eta 19. Polita dago partioaren bukaera. Eta segun baldin eta Igoa Balerdik irabazten baldin badute, polita ere izango da urrengoa. Rekaldek eta Pestegiak Lizeaga Bernalan kontatu dutena. Oso tanteo ostuarekin. Horreko oso tanteo ostuarekin joan zen, 22-17 esturik esateri baldin badago. Ara, okerra Igoak. Sakea galdu. Eta beti asko balio du, baino momentu honetan Angel gehiago. Momentu honetan, akatsa handia, ja partidu bukaera eta hori opari handia. Luze atera. Arro bateo eta... Lehen antzeko zarbia pasatu zaio, antzeko zarbia, lehen sake bat Rekalderi. Rekalde galdu du, bote txarrekin dinan ukitu ureztu egin, baina orain dekina. Luze. Altunak atzuen hori egin, Bai, irakurri hori egin, egunkari, bai. Hoi nazio estela eta sake falta eta gero, 22 galdu. Bai, ara. 21 eta 20. 21 ja, kanpon. Urdinak. Baldin eta Rekaldek eta Pestegiak egiten baldin badute azkeneko tanto hau, final erdietara. Eta Igoa Balerdi, alera. Momentuz ez dute egin ordea. 21 eta 20. Hau behar. Hor da Rekalde. Erdi erdirateretako sakea. Ondo Balerdi. Apestegiak. Zeitik. Lautik Balerdiren pelotakara. Eskuinez eraman Apestegiak. Josi Igoa. Apestegia Zeitik. Balerdi. Zabalera eta tanto. Ezakit hori egina izan duen, bai. Ni guzti baiet. Angelek dio bai, zala izango da. Nire iritzia dutu bote indula, Tan ikusi gone. Bai, bote indula. Darren geina, 21 hau bai azkenengo sakea, Josi Igoaren zat. Ezkerrez sotamanoz erantzun. Rekaldek. Balerdi. Eskuiniz Apestegia. Balerdi. Rekaldek moztu. Igoa jaso. Eskuiniz Apestegia. Igoa pena. Ezkerralman gora joan zaio Josi Igoari pelota. Jokatu da partidu bikaina. Pelotazaleak ekozatu du. Igoan dio pari, basake pasa, eta honazkean... Berrogeita bat minutuko partidarekin, emaitza honekin Angel, Rekalde eta Apestegia final erdietara,
eta Igoa Balerdi etxera jokatutako bi partiduak galdu ondoren. Honen bestez Rekalde Apeztegiak batetik bat irabazita, Lizega Bernala batetik bat irabazita, hurrengo partida Rekalde Apeztegia Lizega Bernala hori irabazten duenak lehenengo toki hartuko du eta galtzaileak bigarren tokia baino. Elkarren artean postu hori bakarrik egongo da jokoan. Hoi da. Protagonistak elkarrizketatu horretik, Angel, Augusto nautzi aldizu partiduak. Bai. Partidua, gaina frontoi politia ikusteko eta aurreneko partidun aurren tanto oso politia izan dira eta, bueno, azken egontan, Rekalde nopari geixko bezala iruditzen niri, eta gero azkeneko tanto, pues, pasaindo Josu Igoak, eta gero azkeneko joduna dez, Krespa eta gora, eta hola, bukatu partidua. Bueno, Angel, goizutuko fiestak ondo pasatu, eta biharko goizutarra, hemendik ez duzu ikusiko baino. Guan nango ba, eta etxetik, nola? Guan nango bala, eta nola zatorri, komitu zabe. Lagunei eta esan, ebango tabernari eta jartzeko partidua, aukera dagoela. Bai, bale. Protagoniste bila noan. Bale, jengi. Eskerrik asko, Angel. Ondo zeita, unarte, agur. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Unasa Pezegia, zorionak. Ni esker. Final erditzen zaudete, bakarra jokatu irabazita ja final erdietan. Bai, baginak igunez, partidua batera argainula bai edo bai, ateatzen bain ja sinizienetan ginen, eta hori garrantzitsua zenez, ja hurrengo partiduan ja lasaiago jateko, eta hori azkenean atera dugu baliozuna. Denetik izan du. Asko dominatu zuen lehenengo partida, gero behiena izan da partidua, utzak ere etorri dira, nabarmena iguarena asko balio izan duen zuentzat, Xabierre galdu den beste bat, denetik izan du partiduak, tanto honak ere asko. Bai, bueno, azkenean lehenbiziko partidua da frontoi honetan, eta kosta egiten du ez, baina nahiko ongi hasi gara. Bakarrik gero hori opari batzuk egin ditugu, eta beraiek tanto batzu bat dizkigute, eta denbora guztian horrean gara, beraiek bilat harrapatzen genitun, punts bat egiten ginen, berai baten zen berriro, eta hor, baina, bueno, azkenean lortu dugu irabaztea, eta oso pozik. Baina hurrengo partidurako, zerbait badago jokoan, Lizega eta Bernalaren kontra, noski lehenengo postua, baina beste lasaitasun batekin jokatuko da, jakin da final erditen zaudetela. Bai, azkenean garrantzitsua da ez, lehenbiziko paratzare bai, printzipioz kruzea hobekito gatzeko senizianetan ez, baina, bueno, baliozuna gaur irabaztazen senizianetan egoteko, eta orain, bueno, hurrengoan irabaztera, baina lasaiago. Zitari esan, hemen, badakit lan asko daukela, baina etortzeko, alba liburu etortzeko. Bai, hurrengoan etortzeko zango dugu tiro bezala. Hala, zorionak. Ni esker. Hala, ez kontatzen digun beste irabazleak, Xabier. Kamerari begiratuz, dimaldean nengo da baten bat begiraz, da? Bai, egon dira ikusten. Beste irabazlea, Xabier Rekalde, zorionak. Eskerrik asko. Partido raroa bukaeran, ez da? Bai, ni egia esan enaz, bape gustora topa hau, hasieratik, egia da eskumagaz eta bizi aurkitzen nintzela, baina hor boteak eta, bueno, bakigu desberdina da, eta lehenengo partidua izakeran, apurat kosta bineta. Denetik egin duzu, tanto honak asko, galdu ere zazpi. Egindakoak 12, baina galdutakoak ere bai.
Bai, hori, nitxuten moduen. Hor eskerragaz eta batzuk nik uste honak indua zela, baina igual frontoi hau ez da kontrario hurbil dagonean jokaldi egiteko ez da, asmatu ezik saldu egiten oso zure burua, orduan nik uste hurrengorako hori ikasi barrotela. Behin ere pasatu altzaizu, gaur pasatu zizuna, zak ateratzera joan, bote txarra eginda hortxe utzi pelota, behin ere pasatu altzaizu? Ez, egia esan, estekot buruen holan hori pasaioetanik, hor bote txarra edo indut eta oso zabalera joan dira eta, sorte txarra. Sorte txarra ere eukiduna, igua izan da, Zuentzako asko abali izan duna, 29 galtzen zake bereiek eta ze oparia. Bai, oparia nik uste, ganera hor 20 jarri gara, sakea gure alde, eta, egia esan gaur eskertutako etxego hori. Xabier, lehenengo partia jokatu, irabazi eta final erdietan. Ez dago, gaizki. Ez, oso ondo. Iaz be txapela irabazi genuen, gaur lehenengo partidua kostata baina irabazi. Nik uste hori, final erdietan ja egonda, hurrengo partidora etorriko gara frontoiari neurriek hartzean, gustora amaitzen eta final erdietarako ondo heltzeko. Gutxi jokoan eta Lizeaga Bernalak ere gutxi jokoan. Bai, hori da. Klasifikazioari begira, bai, baina, biok final erdietan zaudeten. Bai, lehenengo dodigarren hor geratu jokatuko da nik uste hor. Beti ona partidu guztiak irabaztea, sensazio aldetik ondo heltzeko, eta hortara joango gara. Imaldean, YouTubetik ondo ikusten aldira partiduak? Bai. Laguneri esan dutxet zelan, badaki, igestik badaki, YouTubeen emoten direla, eta, nik uste haurik be pozik egongo direla. Eskerrik asko eta zorionak datorren asteartean ikusiko gara. Eskerrik asko. Gure aldetik besterik ez, datorren astean hauek izango dira, Lizeaga Bernalaren kontra, baina gu hemen berriro bihar. Bihar hortxe, 7 minutu gutxi aldera, zuek egin bat egingo dugu, eta bihar, gaur bezalaxe, seguru beste bikotere batek lortuko duela final erdietarako txartela. Gustoka izan bali duzu gaur, espero dugu, biharko ere alaz izatea. Eskerrik asko denoi, Arratsaldeon.